€500 ordaindu beharrean 1000 ordaintzea, ez zaio kaltegar izango. Bueno, eta gero betikoa, eta zergatik bizi oizu, besteak ere mugitu dira tokiz, bizitokiz. Ja, bueno, bat da, bizitokiz mugitu zarela zure auto propioz, eta beste oso da, besteek bidali zaituztelako. Eske hori ere asko aldatzen da. Pila bat hitz egiten da turismoaren eraginaz eta bat eta beste, baina bertakoa da, kalte gehien egiten duena. Hori nik ere ez daukat zalantzarik. Hau da, bertakoak bidali duela bertakoa herritik kanpora. Ez turistak. Ze bertakoak egiten ditu politikak eta bertakoak ditu propietateak. Ez dakite guztiz ados nagoen horrekin, baina ez dakit. Egia da, Ibiaren, aipatu duzu Ibiaren kontua, eta ordaintzen dena hor badago, ez txantxulloa, jende askok egiten duena, enpadronatu. Etxe bizitza horretan, legeition hori pila bat gertatzen da, esaterako. Hor datuak begiratuta, eta seguramente Orion ere bai, datuak begiratuta zenbat enpadronatu dauden herrian eta berez zenbat jende bizi den, hori errez begiratzen da gainera, argiaren eta gasaren erabilera begiratuta. Eta horako txartela lortzeko, udo etortzen delako aparkaleko behar duelako. Bai, hori azken aldean izan da. Hori guztia, erroldatzearena hori guztia egiten da. Baina esaten ari zena da, eta kostaldeko etxe gehienak noren jabetzakoak dira. Edo herriko aberatsenak, edo kanpotik bigarren etxe bizitza erosi dutenenak. Hori, horregatik diot, kanpokoek ez gaituztela atzerretarrek bidali, Ez. Baina uste dut hori inork ez zuela hemen esan, ez dizuetan nik esaten dut orokorrean, asko esaten den gauza da dela. Turismoaren eragina, turismo politiken eragina, guk sortutako turismo politikak, guk euskaldunok. Hori garbi utzi behar den gauzatako badela, eta etxe bizitza politikak ere, guk euskaldunok, eta propietatek erostea ere, guk euskaldunok askotan. Ze ez dakitzen bat izango diren portzentajean, ez dakitzen bat izango diren Euskal Herrian, funtsek dituzten etxe bizitzak, eta herritarrek dituztenak. Diot, pentsatzen dudalako gure herrian behintzat, asko eta asko dira, arrantza mundutik diru pila bat egin dutenak, patroiak, eta patroiek etxe asko dituzte, lurrak izan dituztelako, eta bar. Eta orain horien familiak dituzte. Hortaz, gure herrian ez dut ezagutzen nik magnaterik 7.000 etxe dituen magnate bat, non inbertsio bat funts bat duen, eta horrek duen etxe bizitza sorta bat gure herrian. Nik horrelako horrek ez dut ezagutzen. Baina 50.000 lokal eta dozena bat etxe dituen familiak, bai, horiek ezagutzen ditugu. Baina esfortzuaren izanean dena, kontu. Bueno, goizeko 7 eta 53 minutu ditugu, esan dugu Iraiaren barre, Iker. Da gai bat, en fin. Bueno, baina Iraiak ere ekarri du gai bat, eta berari ere eman nahi diogu hitza. Iraia eklipse bat omen dator, ezta? Bai, hori da. Ikusi dut gaur naizeko portadan agertzen dela. Eta, gauza da eguzki eklipse bat datorrela, abuztuaren 12an. Ez dakit nahiz baita ikusi duzuen eguzki eklipserik, edo, jargi eklipserik. Ikusi, teorian bai. Asko. Nik uste dut ez? Nik ere ez. Eklipse ilargikoa ez da duela asko pasa. Baina horri izaten da Euskal Herritik ez dela ikusten. Eta ordutegi ere txarra izaten dela. Eta eguzki eklipseak buruan ditu dela 2 edo 3 izango dira. Bat gogoratzen dut non eta guzti, nengoen eklipsea hartatu zenean. Baina hori duela 20 piko urtekoa zen. Bai, gauza da, esan dudan bezala, abuztuaren 12an izango dela eguzki eklipsea, eta, adituek esan dute punturik hobenak eguzki eklipsea hau ikusteko izango direla Herriberan, Lizarraldean eta Arabako Errioxan.
Beraz, bueno, abuztuaren 12an, ez badin baukazu ezer egiteko, bueno, gerturatu gara ikustera. 80 segundu, ez? Uste dut ikusiko dela, horrelako zerbait. Herriberan adibidez esan dute minutu eta erdi. Hori 80 segundu dira, ez? Hori, 80 hori. Bai. Atzo entzun dela biztan, eta 80 segundu geratu nintzen. Bai, 80. Eta, bueno, esaten dute adituek ikusteko aukera balin badukazu, gerturatzeko, ze urrengoak kalkulatzen da 2080 urtean izango dela. Beraz, bueno, urte batzuk pasako dira segura aski bizirik egongo ez garenak. Eta hori, nahiko kuriosa iruditu zait, egia da abuztuaren 12ako niri jadaztu zaidala eklipsea egongo dela. Baina, hala ere, bueno, Nafarroako gobernua hasi da turismo legeak jartzen, trafiko arauak ezartzen, hainbat hitzaldi ere antolatu dituzte abuztuak 12 arte, bitarte horretan gai honi buruz hitz egiteko, pixka bat egoera aprobetxatu eta pixkat turistifikazioari bere tokia eman nahi diote. Eta, jasi dira, arau berriak jartzen, espero dutelako, jende asko etorriko dela, eta Eclipse proiektua izeneko plana jarri dute abian, nola ez? Eta, pixkat hori komentatzeko. Kurioso ere dituzet esan duzun guztitik, ze bizi esperantza basura duzun zure buruaren zatu. Ostras, Iker, 2080 urtera arte bizirik balin banago oraindik. Hombre, 77 urte izango ote dituzu. Ez ba? 2080 ez 2080. 2000 ez dut. Sekulako momia izan nintzen. Iritsiz gero nola. 2087 bizi esperantza basua, bueno. Oso altoa izango litzateke. Esango du ez nagoela estudioan, Vale. Eta zer du berezitik Eclipse honek iraia? Zer beti? Ez dakit. Eclipsea dela. Zerbait ezberdina dela. Hain denbora luze. Hori da. Bai. Hori ez dakit. Hori bihar, ekarriko izu. Hori bihar, oso ondo. Beno, 2 minutu eta erdi goizeko 8:00 Iker gaur badakartzu kanturik? Bai, Ganibetek begira, izarkontuz, astrokontuzari garela, 2 izar izeneko kantu atera dela. Eta, zuzenean hori entzun da agurtuko du edo. Oso ondo, jarriko dugu kantua, animo egunarekin eta Iker ondo pasa eskiatzen. Ez, hori atzo zen. Atzo joan da buelta? Garo. Jesus, nuen oporretan joan zinela. Gaur futbola. Gaur futbola. Gaur kopa dugu, horregatik ez dago gaur arratsalde. Gaur arratsaldean sartzen gara lanera. Bueno, animozuk ere orduan lanean. Bai. Venga. Bihar arte. Agur. Abuztuko azken euria
Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. PSE eta Sumarrek garrantziak kendu diote Eusko Alderdi Jeltzaleak eskuduntzez egin dituen ohartarazpenei. Eneko Anduezak esan du bestelako egoera bat iragartzea itxurakeria dela. Zenifikazio baten moduan ikusten dut, nik ez dut uste gauzak hain txarto dagozenik. Eta antzeko mintzo da ere Sumar mugimenduko Lander Martinez, ostiral honetarako akordiorik ez badin badago, egoera ez dela larria izango esan du. Si no se llega a este viernes con un acuerdo, en el que creo que ya hay muchos acuerdos previos en los que se avanzado en cosas, a mí no me parece que la situación sea alarmante. Creo que requiere de presión política, lo entiendo que lo gobierno va. Salva Badiola, egunon. Egunon Peia eta egunon entzuleok guztiz bestelako iritzia du Aitor Esteban Euskadi Buru Batzarreko presidenteak ostiralerako aurreikusia dauden eskuduntzarik ez badago egoera larria izango dela berretsi du. Es muy grave porque además los plazos fueron fijados por el propio presidente español y no es serio que estemos en estos momentos ya con la última fecha rebasada, ¿no? Si ni siquiera podemos llegar a la de este viernes, entonces se me antoja complicado vislumbrar que se pueda hacer la de los dos presidentes a finales de este mismo mes, ¿no? Ya para cerrar un poquito. Donald Trumpek mundua hankaz gora jartzen tematu eta bidean jada jota zeuden nazioarteko legedia eta giza eskubideak aurretik eraman ditu. Haren aurrean autodeterminazioa, burujabetza eta bakea aldarrikatu ditu EH Bilduk. Kritikatu duenez, Venezuelaren subiranotasunaren aurkako erasoan, nazioarteko zuzenbidearen urraketa eta presidente baten bahiketa argi eta garbi salatzeko gai ez direnengatik edota Palestinan genozidioa amaitzeko Israeli aurre egin eta modu eraginkorrean isolatu ez dutenengatik ezer gutxi espero daiteke. Eta Claudia Sheinbaum Ameriketako estatu batuen interbentzio militarra baztertu du, Trumpekin hitzein ostean eta elkarrizketa ala lankidetza lehenetsi ditu. Sheinbaumek bi herrialdean arteko lankidetza eta elkarrizketa lehenetsi ditu narkotrafikoari aurre egiteko adierazi duenez komunikazio elkarrizketa eta ulermena nahi dituzte. Se va a seguir trabajando conjuntamente con los principios que siempre hemos marcado y buscando la colaboración para disminuir de nuestra parte el tráfico de las drogas ilegales de su parte. Bestalde Miguel Díaz-Canel Kubako presidenteak dio ez dutela Ameriketako estatu batuekin inongo elkarrezketarik izan. Trumpen igandean Kubarekin hitz egiten ari zirela bai estatu ostean. Eta bien bitartean, guztiz bestelako ikuspuntua azalerazi du Mark Rutte NATOko buruak, zer eta Trumpen kontakizuna erosten jarraitu du. Sea lanes opening up, there is a risk that the Russians and the Chinese will be more active. And as you know, there are 8 Arctic countries, 7 are within NATO, including the United States and Canada, and 5 countries in Europe, including Denmark through Greenland and Iceland and Norway, Finland and Sweden. And then there is one Arctic country. Esan du besteak beste, Trumpi esker, NATOko herrialdek handitu egin dutela Aliantza Atlantikoari egiten dioten ekarpena. Adierazi du bide honetik doala Groenlandiaren eta Artikoaren defentsa hobetzeko. Ertzaintzak Abat autobidean Durruman traktorekin protesta egitera galarazi zien atzo Arabako nekazariei Europar Batasuna Mercosurrekin adosturiko akorderen aurkako mobilizazioen testuinguruan. Atakak Abat autobideko eskubiko erreila okupatzea zuen helburu Durruman goizeko 8:00 arratsaldeko 6:00 baina ertzaintzak errepidera sartzea galarazi zien. Nekazari elkarteko presidenteak Raúl Beitia poliziaren jardunaz kexatu da protesta behar bezala komunikatuta zegoela adieraziz. Hemos llegado aquí a las 7:30, 8 de la mañana. Hemos empezado a hablar con ellos, ya nos han empezado a trasladar que no nos iban a dejar entrar a la autovía, que no podemos circular, lo que está claro es que la comunicación, la solicitud de permiso se podía haber cumplido, pero EH Bildu, Eusko Alderdi Jeltzalea, PSE eta Elkarrekin Araba taldeek Francisco Franco diktadoreari eta Emilio Mola general kolpistari emandako orezko tituluak baliogabetzeko foru arau aurkeztu dute Arabako batzar nagusietan eta Iruñako udalak berriz nazioarte maileko arkitektura lehiaketa antolatu du erorien monumentu faxistari izaera berri bat emateko. Iruñeko udaletek zehaztu dutenez, aipatu lehiaketaren helburua da faxisten gorazar egiten duen erorien monumentua oroimenezko museo bihurtzea memoria demokratikoa bermatzeko.
No es una cuestión cosmética, va a haber una transformación radical en los dos aspectos, insisto, en el físico y también en el de los contenidos. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik, Salva? Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan Pegi, Barakaldo, Leioa eta Galdakaon. Ados, eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Giro lasaiarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta ostarteak zabalak izango direnez, eguraldi atsegina nagusituko da lurralde osoan. Naiz eta hego isurialdeko mendikontretan eta hodei baxu batzuk ikusiko diren. Arratsaldeak aurrera ginala ordea, mendebaldetik barrena erdi mailako eta goi mailako hodeiak ugarituko dira, zerua estaliko dute, eta azken orduetan ez da baztertzen hemenka euri pixka bat egitea, bereziki barnealdean eta mendebaldean. Hala ere, euskeria izango da eta orokorren giro lasaiarekin amaituko da eguna. Hegohaizea oso zakarra ibiliko da guranen lehen zatian eta bereziki ekialdean haizegunetan eta mendinguruetan, arratsaldean indar pixka bat galduko du, baina oraindik ekialdean zakar jotzen jarraituko du. Temperatura minimoek eta maksimoek goraka jarraituko dute eta baloreak epelak izango dira urte sasoienetarako. Minimoak 5 eta 14 gradu bitartean arrendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 13 eta 17 gradu bitartean eta hego isurian 10 eta 16 gradu bitartean. Temperatura freskoenak ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Jarraitzburua teknikan urtarrilak 13 da, asteartea. Informazioaren aria. PSek eta Sumarrek garrantzia kendu diote Eusko Alderdi Jeltzaleak eskuduntzez egin dituen ohartarazpenei. Aitor Esteban Euskadi Burubatzarreko buruaren esanetan, Alderdi Jeltzalea ez da zain geldituko. Lakua eta Moncloako talde teknikoak Madrilen dauden bitartean EAJak eskuduntzen atzerapenaren inguruko tonu komunikatiboa indartu du. Igandean Ibone Bengoetxea lehendakariak bestelako egoera batez hitz egin zuen. Adierazpen hauei erantzunez, PSeko Eneko Anduezak esan du, adierazpen hauek jeltzaleen itxurakeriaren parte direla. Zenifikazio baten moduan ikusten dut, nik ez dut uste gauzak hain txarto dago zenik. Antzeko mintzo da Sumar mugimenduko Lander Martinez. Ostiralerako akordiorik ez bada, egoera ez dela larria izango onartu du. Si no se llega a este viernes con un acuerdo, en el que creo que ya hay muchos acuerdos previos en los que se ha avanzado en cosas, a mí no me parece que la situación sea alarmante. Creo que requiere... Guztiz bestelako iritzia du Aitor Esteban Euskadi Burubatzarreko presidenteak. Ostiralerako aurreikusiak dauden eskudintzarik ez badago, egoera larria izango dela berretsi du. Es muy grave porque además los plazos fueron fijados por el propio presidente español y no es serio que estemos en estos momentos ya con la última fecha rebasada, ¿no? Si ni siquiera podemos llegar a la de este viernes, entonces se me antoja complicado vislumbrar que se pueda hacer la de los dos presidentes a finales de este mismo mes, ¿no? Ya para cerrar un poquito el calendario que se había fijado. Entonces, bueno, la cosa es grave, pero vamos a ver qué es lo que ocurre durante estos 5 días y intentemos ser optimistas. Eskuduntzetaz ez ezik tropa espainiarrak Ukrainara bidaltzeaz ere galdetu diote Aitor Esteban Ionda Baskan, akordioa balego jeltzalearentzat zentzuzkoa da militarren bidalketa. Si hay un acuerdo amplio de los principales países europeos, etcétera, sería pues un sinsentido, muy difícil justificar que no hubiera esa presencia. Y ya sé que la gente tiene la sensación de que aquello está en el quinto pino, pero yo quiero recordar que los misiles rusos, bueno, pueden caer perfectamente aquí, ¿eh? Eta autoritarismoaren aurrean Euskal Herria adirazpena kaleratu berri du EH Bilduk nazioarteko azken gertakarien harira. Subiranotasun printzipio, autodeterminazio eta munduko herri eta nazio guztien bakea defendatzea eskatu du aipaturiko harrean. 2026 urtea hasi orduko ezker subiranistak baieztapen bat egin du. Autoritarismoa mehatxu erreala da munduko herrientzat eta demokraziarentzat, azaldu du koalizio subiranistako mahai nazionalak testuinguru ekonomiko eta sozialarekin erabat lotuta dagoela munduan zehar gailentzen ari den gerra klima eta bien bitartean Europako batasunak eta bere inguruan diharduten eliteek atzera egitea erabaki dutela proiektu propioaren gabezia are gehiago sakonduz. EH Bilduk
kritikatu duenez, Venezuelaren subiranotasunaren aurkako erasoa, nazioarteko zuzenbidearen urraketa eta presidente baten bahiketa argi eta garbi salatzeko gai ez direnak edota Palestinan genozidio amaitzeko Israeli aurrekin eta modu eraginkorrean isolatu ez dutenengatik ezer gutxi espero daitekeela. Gaineratu du militarizazioaren apustuak eta diplomaziari zein elkarrizketari uko egiteak gatazkaren konponbidea atzeratu soilik egiten duela. Ezker subiranistak argi du zein den bidea. Elkarrizketa eta akordio azpimarratu du diplomazia eta negoziazioa beste irtenbiderik ez dagoela eta ezinbestekoa dela subiranotasunaren printzipioa, autodeterminazioa eta munduko herri eta nazio guztien bakea defendatzea. Informazioaren aria. Goizeko 8:10, Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Venezuelan egindako erasoaren ostean, inguruko beste hainbat herrialde mehatxatu zituen tartean Mexiko droga kartelak tarteko. Bertako presidentea Claudia Sheinbaumek Ameriketako Estatu Batuen interbentzio militarra baztertu du Trumpekin hitz egin ostean eta elkarrizketa eta lankidetza lehenetsi dituzte. Mexikoko presidenteak Claudia Sheinbaumek atzo baieztatu zuen Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidentearekin egindako dei batean baztertuta geratu zela Ameriketako Estatu Batuen interbentzio militarra. Trumpek Maduroren bahiketaren ostean mehatxu egin zion, besteak beste Mexikori, lurreko erasoak iragarriz bere esanetan herrialdea kontrolatzen duen narkotrafikoaren kartelen aurka. Deiaren ostean Sheinbaumek Ameriketako Estatu Batuen interbentzioa baztertu du. Trumpek esandakoa eskaintza bat zela esanez eta ez zuzeneko mehatxua. Más bien fue en el tono de si ustedes quieren que los ayudemos a más con nuestras fuerzas en México. Le dije, bueno, eso no. Ya se lo he comentado varias veces que eso no está sobre la mesa, pero seguimos colaborando en el marco de nuestras soberanías. Sheinbaumek bi herrialdeen arteko lankidetza eta elkarrizketa lehenetsi ditu narkotrafikoari aurre egiteko adierazi duenez, komunikazioa, elkarrizketa eta ulermena nahi dituzte. Se va a seguir trabajando conjuntamente con los principios que siempre hemos marcado y buscando la colaboración para disminuir de nuestra parte el tráfico de las drogas ilegales, de su parte la disminución del tráfico de armas. Mexikoko presidenteak Trumpekin zuzenean hitz egiteko beharra azpimarratu zuen. Honek Ameriketako Estatu Batuak 3 aldiz Mexikoko segurtasunean partaidetza handiagoa izan behar zutela esan eta gero. Sheinbaumek Ameriketako Estatu Batuen politikekin desadostasun ugari dituzten arren, iparraldeko bizilagunarekin harreman ona izan nahi dutela adierazi zuen eta muga partekatzeaz gain bazkide komertzialak direla ekarri zuen gogora. Bere homologoarekin egin zuen degian subiranotasunaren errespetua, droga trafikoaren gutxitzea, merkataritza eta inbertsioak jorratu nahi zituzten, besteak beste. Mehatxaturiko beste herrialdeetako bat ere Kuba izan da. Hain zuzen, bertako presidenteak Miguel Díaz-Canelek atzo azaldu zuen, ez zutela Ameriketako Estatu Batuekin inongo elkarrizketarik izan, Trumpek igandean Kubarekin hitz egiten ari zirela baieztatu ostean. Eta gogoan duzu ere, asteburuko edo pasaden ostiraleko irudietako bat izan zela, Josu Jon Imaz izan zela Donald Trump berarekin. Honen baitan, Jose Manuel Álvarez, Espainiako atzerri ministroak, saiestu du, bertaratze horretaz hitz egitea, eta esan du, ez dela, bera izango Espainiako enpresa bati presioa gehitzen diona. Gogoan, izango dugu Josu Jon Imazek, ostiralean esan zituenak. Thank you, Mr. President. Thank you for having us here. Thank you. And thank you for opening the door to a better Venezuela. Hauxe izan zen, Repsoleko kontseilari delegatuak Ameriketako Estatu Batuen presidentearen aurrean izan zuen jarrera. Donald Trumpi jakinarazi zion Repsol prest dagoela Venezuelan indarrez inbertitzeko eta herrialdean duen petroleo ekoizpena hirukoizteko. Honen inguruan galdetuta, Espainiako atzerri ministroak argudiatu du unezaila dela eta Imaz ez dela diplomatikoa ez da atzerri ministroare. No seré yo quien añada presión a una empresa española. El momento es complejo, es difícil y un empresario no es ni un diplomático, ni un político, ni un ministro de Asuntos Exteriores. Enpresak bere interesak babesten saiatu behar duela defendatu du ere.
Lo que tiene que hacer Repsol es, pues intentar salvaguardar sus intereses, que también son puestos de trabajo en España e intereses de España. No seré yo quien añada presión. Eta arrabotsa izaten jarraitzen dute Donald Trumpen pasaden igandeko adierazpenek. Hain zuzen, astelehenean ez genuen nabarmendu, baina albistetara igaro den beste elementua bada, Groenlandiaren anexioari dagokionez, Irlak defentsa kaskarra duela. Esan du, zakurrek tiraturiko 2 lera direla. Greenland, basically, their defense is 2 dog sleds. Do you know that? You know what their defense is? 2 dog sleds. Ameriketako estatu batuek uhartearen aurkako balizko ekintza militar bati buruz galdetu diotenean, esan du Groenlandia hartzen ez badute Errusiak edo Txinak egingo dutela eta ez dutela onartuko hori gertatzea. Bien bitartean, Mark Rutterrek Trumpen kontakizuna erosten jarraitzen du beste behin. Sea lanes opening up, there is a risk that the Russians and the Chinese will be more active. And as you know, there are 8 Arctic countries, 7 are within NATO, including the United States and Canada, and 5 countries in Europe, including Denmark through Greenland and Iceland and Norway, Finland and Sweden. And then there is 1 Arctic country outside NATO, and that is Russia. But you could also argue that by now China has almost... Adierazi du aliantza bide honetik doala Groenlandiaren eta Artikoaren defentsa hobetzeko Errusiaren eta Txinaren balizko jarduera handiago baten aurrean. Ameriketako estatu batuen mehatxuetan sartzea saiestu du. Irango gobernuak protestak kontrolpean dituela ziurtatu du 2 astez luzatu den errepresio gogorraren ostean. Errepresio honek 100 hildako utzi ditu eta honi erantzunez erregimenaren aldeko mobilizazio handiak ere antolatu dituzte Teheranen eta herrialdeko beste hainbat txokotan. Milaka lagundu bildu ziren atzo ere hiriburuko erdigunean Errepublika Islamikoaren banderekin eta Ameriketako estatu batuen zein Israelen aurkako leloekin. Ali Khamenei buruzagi gorenak azaldu du mobilizazio hauek atzerriko konspirazioak zapuztu dituztela. Iran Human Rights erakundearen arabera, abenduaren amaieratik gutxienez 658 manifestari hil dira, tartean 9 adingabe, gainera 2006 atxiloketa baino gehiago izan direla eta exekuzio extrajudizialak egiteko arriskua dagoela ere, ohartarazi dute. Informazio honek ez heltzen da, interneta ia erabat blokatua baitago, eta gobernuak iragarri du konexioa laster berrezarriko dutela, segurtasun indarrekin koordinatuta. Informazioaren aria. Gurean berriz, CH Bildu, EAJ, PS eta Elkarrekin Araba taldek Francisco Franco diktadoreari eta Emilio Mola general kolpistari emandako orezko tituluak baliogabetzeko foru arau aurkeztu dute Arabako batzar nagusietan. 1936an indarrean zegoen Errepublikaren eta legeriaren aurkako estatu kolpearen ondoren gerra hasi zenean, Francisco Franco eta Emilio Mola probintziaren aita izendatzeko prozesua hasi zen. Kondekorazio horri orezko diputatu nagusi titulua gehitu zitzaion diktadorearen kasuan. Beraz, astelen honetan aurkeztutako ekimenaren helburua da anomalia bat behingo zuzentzea. Eba López de Arroya BH Bilduko bozeramailearen hitzetan, anomalia horrek erakusten du la inoiz benetan hautsi frankismoarekin. Por fin se cumple con la legalidad y además es que se respeta la memoria histórica de las personas represaliadas por la dictadura franquista. Es verdad que llega 47 años tarde. Modu honetan, Euskal Autonomia Erkidegoko memoria historikoari buruzko legea beteko da. Lege horrek debekatu egiten du, askatasunak urratzeari lotutako merezimenduengatik emandako oreak bere horretan mantentzea. Eta Iruñeko udalak nazioarte mailako arkitektura lehiaketa antolatu du, erorien monumentu faxistari izaera berri bat emateko memoria historikoko izapidetan oinarriturik. Lehiaketa hau, monumentua ireistea baztertu duen adituen txostenaren ondorietako bada. Egoi Belategi. Iruñeko udaletik zehaztu dutenez, aipatu lehiaketaren helburua da faxisten gorazarre egiten duen erorien monumentua oroimenezko museo bihurtzea memoria demokratikoa bermatzeko. No es una cuestión cosmética, va a haber una transformación radical en los dos aspectos, insisto, en el físico y también en el de los contenidos.
Gaur egungo espazioan izaera aldaketa sakona hitzeman du Jose Abaurrea, gobernu estrategiko, hirigintza, etxebizitza eta 2030 agendako zinegotziak bai estetikoki, baita edukietan ere. Lehiaketa horretatik 5 proiektu hautatuko dira eta herritarrei aurkeztuko zaizkie parte hartzeko prozesu baten bidez proposamenak egin ditzaten gero azken emaitzan txertatuko liratekenak. Lehiaketa hau antolatzeko proposamena monumentuaren etorkizunari buruz aditu talde batek egindako txostenaren ondorio da. Izan ere, hauen arabera, fasismoak eta frankismoak Nafarroan eragindako kalte oroitzeko modurik onena da, hauen ikur nagusietako baten izaera goitik bera aldatzea ideologia hori salatuz, giza eskubide eta memoria demokratikoaren irizpiden baitan. Nafarroako elkarte memorialista nagusientzako ordea, onartezina da eraikinaren zati handi bat mantenduko lukeen edozein proposamen eta erabateko eraisketaren aldeko apustua berretsi dute. Lehiaketa Europako Batasunaren egunkari ofizialean argitaratzen denetik hasita, 2 hilabeteko epea zabalduko da hautagaitzak aurkezteko eta aukeratutako bakoitzak 20.000 euro izango ditu. Beraz, guztira lehiaketaren balioa 100.000 euroko izango da gehienez ere. Informazioaren aria. Eta guztiz bestelako hainbat kontutan ere esango dugu, Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak errege lege dekretua iragarri duela, alokairuzko kontratuak berritzen direnean, prezio igotzen ez duten jabentzako pizgarri fiskalak, sasoiko alokairuen iruzurraren aurkako araudia eta gelakako alokairuaren abusua mugatzeko neurriekin. Lander Martínez, egunon? Egunon bai, dekretuak alokairuen prezioen gorakadari aurre egitea bilatzen du gobernuak, horretarako 3 neurri jakin hartuko ditu exekutiboak. Lena, alokairuak igotzen ez dituzten etxeilabei obari fiskalak ematea. A todos los propietarios y propietarias que no especulen y que por tanto no aumenten el precio del alquiler, les vamos a dar una bonificación fiscal completa, es decir, del 100% el impuesto de la renta de las personas físicas. Bigarren neurria aldi baterako kontratuetan mugapenak jartzea izango da, eta horiek zorroztasun handiagoarekin erregulatzea. La segunda de las medidas es que vamos a limitar los contratos de temporada para poner fin al uso fraudulento evidente que se está produciendo y para ello lo que vamos a hacer es fijar condiciones estrictas. Azken neurriak berriz bizitoki alokairua mugatzea du ardatz. El tercero de los ejes, de los pilares de este Real Decreto Ley, va a poner freno al uso o al abuso, más que uso del alquiler por habitaciones. Sánchezek iragarritako neurri sortak EH Bilduren, Podemosen eta Sumaren aurkakotasuna eragindu. Euskal Herria Bildutik isa sare sozialaren bitartez Oskar Matutek 2026an amaitzen diren alokairu kontratuak automatikoki luzatzea eskatu dio Sánchezi eta etxeiabeei ez diru publikoa oparitzea. Eta Naiorka tutererra da Nafarroako lurralde auzitegiko presidente berria Julian Uarte Lazaroren errelebo hartu ostean. Baina, Naiorka Nafarroako Unibertsitate Publikoko Zientzia Juridikoen Fakultateko aholku batzordeko kidea da 2021-etik. Horrez gain, auzitegiko presidente berriak Kataluniako Autonomia Erkidegoko berezko zuzenbide zibileko espezialista titulua du, 2002an lortua, eta Nafarroako foru zuzenbidearena, 2025an lortua. Jorka 1994an lizentzia duzen zuzenbidean Nafarroako Unibertsitatean, gerora San Feliu de Llobregateko lehen auzialdiko eta instrukzioko zazpigarren epaitegian egin zuen lan. Ondoren Sabailetik igaro zen eta Iruñera itzuli zen ostean, emakumeen aurkako indarkeriaren arloko epaitegira. Azkenik Zaragozara bidali zuten, 2020an Nafarroako lurralde auzitegian sartu aurretik. Kargu hartze ekitaldian, Julian Uarte Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiko presidente eta Nafarroako lurralde auzitegiko lehendakari ohiak Jorkaren ibilbide profesionala eta merituak nabarmendu ditu. Bestalde, kargu hartze hitzaldian, Jorkak bere erronken artean bereziki bat nabarmendu du, instantziako auzitegien ezarpena. Epaile tutelarraren esanetan, antolakunde judizialaren eraldaketa sakona suposatzen du honek, eta adaptazio, elkarrizketa eta alegin kolektiboa eskatzen duela gaineratu du. Eta mugaz ziklo proiektu ere jarri dute martxan, Nafarroa, Gipuzkoa eta Akitania berria lotuko dituen 26,6 kilometro bidegorri egokituko dituena, disuasio aparkalekoak ere eraikiko dituzte, jendea bizikleta zibiltzera bultzatzeko. Proiektua Oskar Txibite Nafarroako lurralde kohesiorako kontseilariak Iruñan egindako prentsaurrekoan adierazi duenez, mugaz gaindiko lankidetzaren adibide da, eta klima aldaketaren ondorioak arintzeko eta apustu bizi ohitura osasungarriak sustatzeko ibilbide berdeen aldeko apustu garbia da. Una iniciativa que es ejemplo de la colaboración transfronteriza que refuerza la movilidad activa, la sostenibilidad
y la conexión entre territorios vecinos con una visión común de futuro. Ekimen honek 5,9 milioi eurotik gorako aurrekontua du. Feder funtsek 65%an konfinantzatuta. Es una clara apuesta por las políticas verdes en las que se unen 3 administraciones para combatir no solo los efectos del cambio climático, también para contribuir a hábitos saludables de vida y para vertebrar territorios con redes locales, nacionales e internacionales. Sentsibilizazio plan bateratu batez gain, proiektuak eskualde horietako bizikleta bideen egoera aztertzea aurre ikusten du jardunaldi eta tailerren bidez. 8 aparkaleku seguru jartzea, bizikletak alokatzeko eredu berriak ezartzea eta mugikortasun urriko pertsonentzako zerbitzuak eskaintzea kasu. Eskerrik asko, Lander. Gero arte. Goizeko 8:25 kontu ekonomikoei dagokienez, Ertzaintzak Abat autobidean Durruman traktorekin protesta egitea galarazi zien atzo Arabako nekazariei Europar Batasuna Mercosurrekin adosturiko akordioaren aurkako mobilizazioen testuinguruan. Ataka, Araba, Trebiñuko nekazarien elkarteak Abat autobidean protesta egiteko intentzioa zuen atzo. Europar Batasunaren eta Mercosurren arteko akordioaren aurrean errefusa adierazteko. Ertzaintzak protesta galarazi zuen traktorei autobidera sartzea debekatu Zurruman. Segurtasun sailak jakitera eman zuen traktorek atzoko goizeko 11:04 gutxiago aldera autoilara txikiak eragin zituztela A318 errepidean Durrumako irteeran. 50 traktor inguru bildu ziren, Abat autobidetik gertu dauden poligono industrialean, Araia inguruan, errepideak hartu eta kamioi ilarak eraginez autobian. Atakak Abat autobideko eskubiko erreila okupatzea zuen helburu, goizeko 8:00 arratsaldeko 6:00, baina Ertzaintzak errepidera sartzea galarazi zien. Nekazari elkarteko presidente Raúl Beitia poliziaren jardunaz kexatu da, protesta behar bezala komunikatua zegoela adiraziz. Hemos llegado aquí a las 7:30, 8 de la mañana. Hemos empezado a hablar con ellos, ya nos han empezado a trasladar que no nos iban a dejar entrar a la autovía, que no podemos circular, que lo que está claro es que la comunicación, la solicitud de permiso se podía haber cumplido, pero se ha puesto muy en contra de que no, de que tiene orden de arriba, que circulemos por donde queramos, que no va a haber ningún problema, pero que la autovía que no. Horrez gain, Beitiak Europar Batasunak Mercosurrekin adostutako akordioak prezioak kostuen azpitik asko jaitsiko dituela salatu zuen eta Hego Amerikatik etorritako elikagaiekin ezingo dutela lehiatu. Horiek Europan debekatuta daude, herbizida, osagai agrokimiko, antibiotiko eta hormonak erabiltzen dituzten bitartean eta debekua elikadura segurtasunagatik dagoela gogorazi du. Zumaiako Astilleros Valentzia ontziolako langileak berriz lanera bueltan dira, hain zuzen urtebete lanetik kanpo egon ostean. Abu Dhabi Post taldeak erosi du lantegia 11,2 milioi euroren truke eta modu honetan enpresaren jarduna mantentzea lortu dute, baita langileekin adostasun batera heltzeare baldintzetan. Egokitze lanetan murgilduko dira ondorengo asteetan. Egokitzapen lanok datozen asteak baldintzatuko dituzte, baina jarritako epeari eustea espero dute, badutelako zeri heldu amaitutakoan. Ontzi berriak diseinatzen ere hasiko dira bitartean, martxoan hasi nahi baitute, enkargatu dizkieten ontziak egiten. Ontziola antontzeko lanek luze xamar joko badute ere enpresak adirazi du makinaria ez dagoela egoera txarrean. Izan ere geldi egon den denboran ontziolaren mantenimendu lan ez arduratzen den taldea lanean aritu da makinak aldian pizteko eta hondatzea saiesteko. Hombre, para Zumaya es muy importante. Zumaya es un pueblo industrial, lo ha sido, lo es y lo tiene que seguir siendo. El 40% del Producto Interior Bruto está fundamentado en la industria y, claro, el astillero es un puntal importante en esa parte, desde luego. Entzuten ari ginen, EITBri emandako adierazpenetan pozik agertu dena Iñaki Ostolaza Zumaiako alkatea izan da, Valentziagak Zumaian duen garrantzi sozionomikoa nabarmenduz. Eta Zubietako erraustegiko langilek mobilizazio egutegi bati ekingo diote eta urtarrilaren 15ean errauste plantaren sarreran mobilizatuko dira ordu batetan beraien lanbaldintza eskaxak aitortu eta hobetuko dituen hitzarmena eskatzeko. Itxaso Leon.
Zubietako erraustegiko langileak urtebete luzez Ekonal enpresarekin negoziatzen aritu dira Gipuzkoako kale garbiketako hitzarmenak jasotzen ez dituen erraustegiko langileen lanbaldintza bereziak eta zehatzak arautzeko. Baina Lab sindikatuak ohar baten bidez salatu duenez hasierako egoerara itzuli dira langileak, jasan behar dituzten lanbaldintza penagarriak aitortzeko borondate ezagatik. Sindikatuaren arabera GHK eta Ekondakinen borondate falta dago horren atzean eta Gipuzkoako Foru Aldundia da arduradun nagusia. Labek azaldu duenez erraustegiko langileek sektoreko hitzarmenean arautu gabeko txandatasun, arriskugarritasun eta toxikotasun handia daukan ingurune batean lan egiten dute eta babestu eta ordaindu gabeko baldintzak dituzte. Horregatik erraustegiko langilei eskatzen zaien txandakotasuna eta etengabeko prestasuna aintzat hartuko eta arautuko dituen enpresa hitzarmen bat aldarrikatuko dute langileek, zeinak egunero jasaten duten benetako arriskugarritasuna eta toxikotasuna ere jasoko dituen. Ela sindikatuak auzitara jo du, Bio Araba, Bio Bizkaia eta Bio Gipuzkoa ikerketa zentroetako lan baldintzak osakidetzekin pareka daitezela eskatzeko. Sindikatu horrek adierazi du, 3 zentroetako plantillei ez zaiela beste aukerarik geratu 2022an onartutako zientzia lege aplikatzeko zuzendaritzek uko egin diotelako. Elak dagoeneko aurkeztu ditu salaketak Gipuzkoan eta Bizkaian eta laster Araban ere aurkeztuko ditu. 3 erakundek goi mailako osasun ikerketa egiten dute, adibidez, minbizia, esklerosia edo Alzheimerra bezalako gaixotasunak ikertzen dituzte eta horretarako 600 langile inguru dituzte, 258 Bizkaian, 259 Gipuzkoan eta 50 Araban. Kirol aria, naiz irratian. Goizeko 8:30 direla kirol kontuei tartea eskaini beharra diogu, izan ere Real Madrilek Xabi Alonso entrenatzaile tolosarra kargutik kendu du igandean Bartzelonaren aurka Superkopako finala 3-2 galdu ostean. Bere ordezkoa Álvaro Arbeloa izango da, Gipuzkoarraren lagumina. Iraia Kamra, egunon. Egunon, Pei eta egunon entzuleak. Real Madrilek zabaldu duen agirian irakur daitekeenez, Xabi Alonsok beti izango du madrildar guztien maitasuna eta miresmena, Real Madrilen ikur badelako eta une oro klubaren balioak ordezkatu dituelako. Real Madrid beti izango da entrenatzaile Gipuzkoarraren etxea Florentino Perezek zuzentzen duen klubak nabarmendu duenez. Zentzu honetan, Real Madridek bere eskerrona adierazi die Xabi Alonsori eta bere taldeko teknikari osoari, jokalari gisa arrakasta lortu ondoren klubera teknikari gisa itzuleen 7 hilabetetan egindako lanagatik. Eta bestalde, Kopako final 8renetako kanporaketei begira dagoeneko gure euskal ordezkariak bihar bertan abiatuko dira, tartean anoetan jokatuko den euskal derbia dugu Realaren eta Osasunaren artekoa, baita Kultural Leonesa eta Atletiken artekoa ere. 2 partidak iluntzeko 9etan eta jakin, anoetatik bertatik egingo dugula bihar Realaren eta Osasunaren arteko derbiaren zuzeneko kontakizuna, noski Atletiken partida ere jarraituz, hori bihar iluntzeko 9 laurden gutxetatik aurrera. Entrenatzaileek prentsaurrekoak eman dituzte dagoeneko, gaur eguerdian segituan entzungo ditugu adierazpenak, aurretik derbia Reala dinamika honean iristen dela dirudi, entrenatzaile aldaketaz geroztik berdinketa Atletico Madrilen aurka eta garaipena Getaferen zelaian emaitzez arago ere joko aldetik egonda hobekuntzarik. Kontrara Osasuna dinamika kaskarrean da batez ere etxetik kanpo. Ligan esaterako ez du garaipen bat bera ere eskuratu, 2 berdinketa eta 8 porrot, beraz hori hausten saiatuko dira. Pellegrino Matarazzo Realeko entrenatzaileak azaldu du txapelketari garrantzia handia ematen diotela azken urtetan klub txuri urdinak egin duen moduan eta garaipenarena baina ez dutela buruan. Very interesting competition for me, for the players, for the entire club. I think in the last 7, 8 years we won the cup and the last 2 years in the semi-finals. So it's a very good chance to get very far and a good possibility to win something special. So we are taking this match tomorrow very seriously and we play to win. Aletxe Olitzi Osasunako entrenatzaileak ere garrantzia eman dio biharko hitzorduari eta gogotsu daudela adierazi du. Así dándole la máxima importancia al partido porque nos gusta mucho la Copa, es una cosa real tanto a mí como al club y entonces le queremos dar valor al partido con todas las ganas del mundo de ir ahí a competir. Zuzenduko dugu gaurko partidan dela eta Realaren inguruan honelaxe ikusten du aurkari entrenatzaile gorritxoak.
Bueno, ellos tienen una plantilla de un nivel altísimo, no solo los que suelen jugar más, también el banquillo es increíble, de un nivel muy, muy, muy alto. Y ahora pues están en la dinámica donde deben de estar, porque es un equipo que por plantilla pues, creo que tiene que estar peleando por Europa, para mí, vamos. Y ahora, bueno, han cambiado cosas, creo que antes también estaban bien, simplemente que, bueno, en los momentos clave, pues a veces los partidos se les giraban al revés, pero bueno, nosotros también estamos bien, más allá del resultado del otro día que, repito, para mí es injusto, el equipo ahora está en una dinámica buena, está con buenas sensaciones y, bueno, a competir ahí con respeto máximo hacia un gran equipo, pero sin miedo a nadie, obviamente. Euskal Derbiak gaur anoetan, iluntzeko 9:00, Erreala eta Osasuna aurrez aurre, batek final laurdenetarako txartela arotu du, besteak txapelketatik kanpo geratuko da. Gogoratu anoetan izango garela partidaren kontakizunarekin iluntzeko 9:00 laurden gutxetatik aurrera, eta adi jarrituko dugu noski Atletiken kanporaketa ere ordu berean jokatuko baitu Kultura Leonesaren aurka. Ernesto Valverdek eman du prentsaurrekoa, Laporte ez da jokatzen egongo, Juri segurazki bai, Berenguer zalantzan da baita Besga ere, hori gaurko azken lansaioaren aurretik esandakoak eta aurkariaren inguruan hauxe. Nos enfrentamos a un equipo de superior categoría, que juega bien, que tiene jugadores además que en ataque que son peligrosos con un poco de espacio y bueno, que no tienen nada que perder, que lo tienen todo para ganar y nosotros pues obviamente es un partido importante para nosotros porque bueno, pues, por lo que significa la Copa para el Athletic. Aipatzekoa Kultural Leonesaren eta Atletiken artekoa arrisku handiko partida gisa izendatu dutela, baita Deportivo eta Atletico Madrilen artekoa ere. Guzti hauekin adituko era. Eskerrik asko Ireia. Gero arte. Hilketa bat iragarri da, Agatha Christie eleberri beltzaren erreginak idatzitako 50. eleberria euskarara ekarri du igelak, Christieren heriotzaren 50. urteurren egunean aurkeztu dute itzulpena. Garazi Castaño. Astelehen honetan, urtarrilaren 12an bete dira 50 urte Agatha Christie literatura beltzaren maisua zendu zenetik. Eta 1950ean hain justu, haren 50. misteriozko eleberria argitaratu zuen. Hilketa bat iragarri da. Festa handi bat antolatu zen garaian liburuaren aurkezpenerako eta efemerideen eta zenbakien biribiltasunarekin jolasean, Igel argitaletxeak astelehen hau hautatu du liburuaren euskarazko itzulpena aurkezteko. Idazlearen garrantzia azpimarratu zekin dio aurkezpenari Inazio Mujikak. 20. mendeko misterio idazlerik ospetsuena dela, esan beharko genuke, hilketaren erregina deitu zioten, generoaren erreferente nagusitako bat, nagusia espaldin bada. 76 bat eleberri idatzi zituen, 14 narrazio bilduma eta antzeslan ugari. Eta literaturaren historian badauka halako kartel bat bere gain, liburu gehien saldu dituen egilea dela. 2 bilioi ale saldu omen zituen, 2 bilioitik gora, noski. Jane Marple da pertsonaia nagusitako bat. Marple andreinoa Christieren eleberrietako pertsonaia esanguratsuenetako bat da. Pantaila txiki eta handian ere agertu da. Tartean, Angela Lansbury edo Margaret Rutherford antzezleek aragituta. Jane Marple esan dugu dela detektibea hemen liburu honetan, berandu agertzen da liburuan, ez da hasieratik edo zeran erriparetik edo aurrera ateratzen da. Ez da Poirot bezain ikusgarria eman dezagun, ez da, baina bai da behatzaile zorrotza, ez? Oso begirada zorrotza du. Itxuraz amona xaloba da, bere kakorratzarekin eta hortxe dabil gauzak zerak egiten, laboreak egiten, eta lorategiko kontuak eta barritu, ez? Baina oso ondo ezagutzen du gizakia. Emakumeen arteko harremanak eta genero harremanak nola landu zituen ere nabarmendu du Mujikak. Tartean, homosexualitatea ere zeharka jorratuz edo aditzera emanez. Ohikoa den moduan, eleberri honetan ere, irakurlearen parte hartzea sustatu du Christik. Bere eleberriak gehienak, joko edo jolas batean sartzen du irakurlea eta parte hartzera gonbidatzen du nolabait, ezta? Horretarako pistak ematen ditu eta bukaeran ustekabeko
konponbidea eskaintzen du. Liburuaren berezitasuna abia puntua bera da, eleberriari originaltasuna ematen diona. Egunkari batean, herri txiki bateko egunkari batean, argitratu egiten da, hilketa bat egingo dela iragarkia. Irakurriko dizuet, liburuan bertan lehenengo hasieratik agertzen da, ezta? Hilketa bat iragartzen, hau da, iragarkia hau da, ez? Hilketa bat iragartzen da. Urriaren 29an gertatuko da, ostirala, 18:30 Little Paddocksen lagunak hau izango da jasoko duzuen jakinarazpen bakarra. Ez da? Eta hortik abiatzen da liburua. Bueno, herritarrek ez dute oso benetan hartzen kontu hau, ez dute arriskutzat hartzen alegia, eta jolas makabrotzat hartzen dute, edo bestela, festa baterako biltzeko aitzakia edo izango litzatekeela, edo pentsatzen dute, ez da. Baina irakurlea joko batean sartzen du, Agatha Christik, denok susmagarri bihurtzen ditu, eta denok detektibe, ez? Hori da bere jokoa, bere jolasa, ez? Amaia Gurbiondorena da itzulpena, lehen eleberria do itzultzen eta erronkak ilusio egin dio, aitortu duenez, etxetik datorkio Agatha Christirekiko zaletasuna. Gure etxean, gurasoak eta oso zaleak izan dira Agatha Christirenak, egia esan baditugu liburu pila bat etxean, eta orduan modu baten edo bestean horrekin hastea berezia izan da. Eleberriaren tramari dagokionez, zilketari neurria hartzeko modua azpimarratu du Gurbiondok. Azken finean, askok uste dute jai baterako gonbidapen bat dela, edo hiltzaiaren jolasa Ingalaterran oso ezaguna da, hemen ere nik uste ezaguna dela, eta denek uste dute horretara joatekoak diala, baina behin jaian, edo ustezko jai hortan, benetako hilketa bat gertatzen da, eta orduan dena asko nahasten da. Larritasuna horra hasten da, nik uste, eta ni ere saiatu naiz Agatha Christik helarazten duen larritasun hori iradokitzen, eta, printzipioz pertsonaia guztiak oso argi ikusten da nor diren eta zer duten, baina historioak aurrera egin ahala, dena aldrebestu egiten da. Arina da kontakizuna, baina bizkortasunaren trampaz ohartarazi du itzultzaileak. Nere ustez arriskua dago informazioa galtzean, izan ere, Christik ez du gertakarien bidez adierazten historioaren gakoa, ez du agerikoak diren gertakarien bidez adierazten zehatz eta mehatz zein den puntu garrantzitsuena. Lerro artean irakurri behar da. Itzulpenaren orduan euskara garai historikora eta Ingalaterrako testuingurura moldatzeaz gain, erronka hitz jokoetan topatu du. Komplikatuena niretzako izan da hitz joko txikitxo hoiek itzultzea, izan ere, klaro, informazioa lerro artean eman behar denez, inglesetik euskarara itzultzean garrantzitsua da gehiegi ez argitzea, zer esan nahi dugun, informazio edo azalpen gehiegi ez ematea. Eta alderantziz ere okerra da, izan ere, gehiegi iluntzen badugu edo ez badugu behar bezala azaltzen, zer gertatzen den irakurleak aria galtzen aldu. Klasiko baten itzulpenarekin ekin dio urteari igelak. Guztira, 11 dira honezkero argitaletxeak euskarara ekarritako Agatha Christiren eleberriak. Burdindegi honek euneko pinu zerrautzezko peleta dauka. Eta aholkularitzarik onena pelete estufetan eta premia bakoitzera egokitutako zu egurrean. Algain Hondarribia eta Algain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdinegia, tresnak, laneko arpa, eraikuntza materialak, pintura... Bai, Algainen! Euskal garaipena nahi dugu! Ja, 11-0 bat 83. Hortxe doa Mikel Oyarzabal, tiro! Pozandien iturri izan oiden kopan kanporak eta erabakigarria dute euskal taldeek. Astearte honetan, 9 gutxiagotan hasita, Reala Osasuna Euskal Derbia eta Kultural Leonesa Atletik. Honek izkin egin, ate aurrean da, eta 3. gola Atletikena! Ikustea baino gehiago.
Bizi gurekin euskal kirolaren hitzordu nagusiak. Naiz irratia. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 laurden gutxi, iaia eta aldu zaigu analisi mailaren tenorean naiz irratira. Goiz honetan gurekin daukagu Eguzki Urteaga soziologoa eta baita ere Mikel Urdangarin filosofoa. Egunon, zer moduz? Ondo, egunon. Beno, gaurkoa ezakit egun berezia do izan daiteken, bada asteartea eta 13 batzuk diote zoritxarra ekartzen dutela halako egunek, ezakit honetan fedea duzuen edo zer uste duzuen? Nik akordatu naiz egia esatean nahi baduzu, baina bueno, espero ezagun hankasartzea handirik ez dugula egingo tertulian eta horrekin konforme. Uzki? Nik normalean ez diot kasu handirik ematen dako guzti. Hori da, gaurko honetan ere orduan ez diogu kasurikan egingo, eta aipatuko dugu martxan dela, kalitate demokratikoa hobetzeko legebiltzarreko lantaldea Gasteizen, Imanol Pradales lehendakariak proposatu zuen foro hori sortzea eta demokrazia indartzeko helburuekin munduko autoritarismoen eta desinformazioaren gorakadaren aurrean. Euskal Autonomia Erkidegoan kalitate demokratikoa hobetzeko Imanol Pradales lehendakariak proposatutako eta EAJko eta PSeko taldeek bultzatutako legebiltzarreko lantaldeak astearte honetan ekingo dio lanari, besteak beste desinformazioari aurre ekiteko moduari buruz eztabaidatuko dute bertan. Lantaldea joan den abenduaren 11an osatu zuten legebiltzarrak ekainean sortzea onartu ostean aipatu alderdien eta EH Bilduren eta Sumarren babesarekin, Partidu Popularraren abstentzioarekin eta Voxen ezezkoarekin. Astearte honetan kronograma eta lan prozedurak erabakiko dituzte. Ondorengo saioetan hainbat arlotako adituak eramango dituzte eta lana 2027an amaitzea aurre ikusten da. Lehendakariak proposatu zuen foro hori sortzea demokrazia indartzeko helburuarekin munduko autoritarismoen eta desinformazioaren gorakadaren aurrean. Proposamena EAJak eta PSek sustatu zuten eta helburua da legeak zein legealdaketak egiteko oinarriak ezartzeko ekimen bat izatea Euskal Autonomia Erkidegoan arlo horretan erreferente bihurtu dadin. Ez da, izen makala, kalitate demokratikoa hobetzeko lantaldea, eta, bertako kide izango bagina bezala, proposatuko izuetarik eta bat, lientzo zuri batean, jakinaiko nuke, ea zer eskatuko zenioketen halako talde bati, edo zeintzuk izan beharko lirateken halako lanketa baten ondoriak. Eguzki, zurekin hasiko gara? Iruditzen zait, lehendabiziko pausua dela diagnostiko egoki bat egitearena, ez? Eta hor, iruditzen zait, nahasten direla hainbat problematika lotura daukaten goien artean, baina une berean ere independenteak direnak. Bata da, aipatu den bezala, desinformazioaren problematika. Argi dagona da, komunikabideen biderkatzearekin, baina batez ere sare sozialen garapen azkarrarekin, horrek erronka berriak suposatzen dituela, informazioaren egiaztasunari dagokionez, eta horri gehitzen badiogu, ikusi dela bai Estatu Batuetan, bai Europan eta bai munduan zehar, nazional populismoak edo eta eskumotorreko mugimenduak ere hazkundea ezagutu dutela, eta sare sozialen esparru hori asko inbertitu dutela, besteak beste luzaroan zailtasunak ukan zituztelako komunikabide tradizionaletara heltzeko, horrek benetako arazo bat planteatzen du. Are gehiago, nazional populismo horiek zalantzan jartzen dutelarik egia bera kontzeptu gisa. Zer azken finean, ordura arte, bazegoen, konsenso delako bat, gertakizunak zeudela, eta gero zeuden gertakizun horien interpretazio diferenteak, edota bakoitzak bere ideologiaren arabera egiten zuen irakurketa propio bat, ez? Baina gertakizun batzuen inguruan bazegoen adostasun delako bat. Gaur egun gertakizunen izaera bera ere zalantzan jartzen da. Eta hor, Trumpek garatu zuen, posberdadearena edo egia alternatiboaren nozioa bera, ez? Eta orduan, ja ez baldin badago gehiago zoru amankomun hori, eztabaida bera imposiblea bilakatzen da. Eta orduan, ezin badaiteke eztabaida razional, argumentatu eta pausatu bat garatu,
azken finean kontua ja ez da gehiago zer den egia eta zer ez den egia, baizik eta bakoitzak ze pentsatzen duen eta ze sinestu nahi duen. Eta horrek eragiten du eztabaida trukaketa gisa, ariketa amankomun gisa ja oso zaila bilakatzen ari dela. Eta orduan, geroz eta gehiago ikusten dituguna dira azken fina monologo batzuk. Bata bestearen kontra, bakoitzak bere iritzia dauka, opinioaren garaian bizi gera, eta ja horrek asko zaildu egiten du debate razionala, besteak konbentzitzeko saiakera, adostasunak sortzeko ahalmena, eta orduan iruditzen zait, bi problematika horiek, bata da informazioarena, sare sozialena, eta desinformazioarena, eta beste aldetik eskuin muturraren garapenak, erabat uztartuak daudela, eta biek kolokan eta zalantzan jartzen dute demokrazia luzaroan ezagutu dugun bezalaxe, ez? Eta iruditzen zait, sakoneko eta funtsezko mehatxuak dira, ikusi dugu munduko hainbat gobernutan, ikusi Estatu Batuetan, garai batean Brasilen, Europako hainbat gobernutan, Italian, Txekian, Hungrian, edo eta Eslovakian ikusten dugu eskumuturrak geroz eta pisu handiagoa duela, eta botere iristera ere ailegatzen dela, eta botere iristen ez denean ere oso indartsu dago. Eta hori ikusten dugu adibidez Alemanian edo Frantzian, ez? Eta horrek suposatzen du debate publikoa eta politikoa baldintzatzeko ahalmena dutela. Beraz, iruditzen zait hor sakoneko problema dagola, eta soluzioetara heldu baino lehenengo diagnostikoa ondo egin behar da. Hor badago liburu bat oso ona dena, eta da Michel Crozier publikatu zuen 1995 eta izenburua zen La crise de l'intelligence, inteligentziaren krisi. Eta berak esaten zuen, Frantziako eredua hartuz eta adibide hartuz, esaten zuen, eliteak ohituta daude soluzioak proposatzera. Eta berak esan zuen, ikasi behar dela arazoa ondo planteatzen. Eta arazoa ondo planteatzeko lehenengo diagnostiko egoki bat egin behar da. Zeren gero hortik ondorioztatuko dira proposatuko diren soluzioak. Mikel? Bai, nik akaso legebiltzarrari lotuago ingo dute azterketa, ez? Planteatzen da, kako txartean diot, demokrazia sendotu munduko autoritarismoen eta desinformazioaren gorakadaren aurrean. Nik esango nuke alde batetik, mundu mailako panorama ikusita, mundu mailan diskursiboki, egiten nahi dan garapena ikusita, beste, internazional erreakzionarioak bultzatuta, positiboa iruditzen zait, eta zentzu batean, garaipen sozial bat ere iruditzen zait, demokrazia sendotu eta gixako terminologia, nolabait, zutabe gisa hartu izana, ikusten ari garelako hori nolabait, Donald Trump eta bestein baten eskutik auzitan jartzen ari dela. Ez adibide oso simple bat, aurrekoan gero sartuko gara hor, baina Venezuelan eskuartze imperialista justifikatzeko prentxaurreko egin zuenean, 27 aldiz petrolio hitza aipatu zuen, demokrazia hitza ez zuen aipatu ere egin. Hau da, jada ez du bere burua legitimatzeko iturri bezala erabili beharrik ere sentitzen, ez? Beraz, alde hortatik, eta hor ustez badaudela zenbait sektore, akaso, instituzioak zertxo bait irekin nahi dituztenak eta horretarako zenbait gogoeta egiten ari direnak, ez? Hala ere nire ustez hor muga nabarmen badago, eta da, askotan, demokrazia sendotu dalako kontzeptu hori, oso termino abstraktuetan planteatzen dela, eta ez zaiela heltzen, praktika eta politika publiko zehatzei, ez? Eta uste da inzun ere hor dagoela erronka, eta horri gehiago behiratu behar zaiola, ez? Honek ezin duelako izan, batzorde honek ezin duelako izan kongresu akademiko bat, horiek gutxietxi gabe, uste horrek balio behar duela beste Euskal Herriari ere, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari, baina oro har Euskal Herriari ere begiratzeko eta galdetzeko ea, autoritarismoaz ari garenean, desinformazioaz ari garenean, ze etxeko lan ditugun Euskal Herritik bertatik, horri aurre egiteko, ez? Eta uste hor badaudela zenbait adibidez, kalidade demokratikoa hobetzeko, ezinbesteko elementugutako bat zer da? Protesta herritarrak, adibidez, horiek funtsezkoak dira. Boterearen kontrolerako, demokratizazioan sakontzeko, ordura arte naturalizatuta zeuden zapalkuntza ezberdinak politizatu eta nolabait plaza publikoan jartzeko, da ikusten dugu, demokrazia sendotzea hitz egiten balin bada ere, ondoren, protesta, nolabait erakunde horiek gainezkatzen dituzten protesta ezberdinen aurrean, urduritasun moduko bat, eta segituan hasten entzuten ditugu zenbait agintari politiko, ez, inzibikoak direla esan, ez, nolabait, protesta horiek beraiek kokatuz autoritarismoaren
lorratzean bertan, eta horiek beraiek demokrazia sendotzeko eta demokratizaziorako akuilu baino demokraziaren mehatxutaz joa, ez? Beraz, uste, kalidade demokratikoari buruz hitz egingo balin bada, bat, horri ere heldu behar zaiola. Bi, mugimendu sozialek protestak ez ezik proposamenak ere egiten dituzte. Eta orain dela gutxi izan ditugu bi herri ekimen legegile sekulako babesa izan dutenak, kopurutan ere, bai? Kopurutan hartzen balin badegu, Eusko Legebiltzarrean dauden zenbait alderdik baina babes kuantitatibo eta zer esanik ez kualitatibo handiagoa izan dute, bai pentsio ari dagokionean eta baita gutxieneko soldatari dagokionean, eta ikusi dugu biak atzera bota dituztela. Baina eztabaidatu ere egin gabe. Hau da, atzera bota dute hoien herri ekimen legegile horiek eztabaidatzea beraz, beraz, hori nola ekidingo da aurrerantzean, ez? Hor, demokrazia sendotzeaz balin bagera herritarrak ahalduntzeaz, komunitateaz eta beste, horri nola helduko zaio, horri nola emango zaizkio bestelako berme batzuk, ez? Uste dut hor askotan komunitateaz hitz egiten dela, baina ondoren gero komunitate konkretuaren protesta moldeak edo proposamenak, ez direla horren gogoko, ez? Eta beste, azken, eta honekin bukatzen dut, beste alde batetik, autoritarismoaz eta desinformazioaz ari garen ez gara hori gari fenomeno global batez. Ari gara esate baterako ertzaintza hartzen ari den bilakaeraz. Eta hor, nola egingo dugu horren kontrolerako. Oen dela gutxi jakin dugu, Juan Luis Ibarrak poliziaren kontrolerako batzordeko presidente izateri uko egin diola, beste ez zuelako nahikoa informazio berme eta desadostasun batzuk egon direlako, ez? Edo desinformazioari aurre egiteko Euskal Herriko edabideen sistema nola antolatuko da. Eta hor, Eusko Jaurlaritzak ze politika publiko eta beste ze diru laguntza sistema baliatuko du, eta ze politika publiko egingo ditu, horiek indartzeko, beste desinformazioaren aurrean, edo ITB pluralagoa izan dadin. Uste dut hor, termino teorikoetan interesgarria dela, baina hori lurrera ekartzeko balio behar duela ponentzia honek. Eguzki, asko gustatu zait aipatu duzunean, ez dagoela oinarririk egi alternatiboen baitan, eta horren ondorioz ezin daitekela eztabaidatu, eta zuk hori esaten zenuen bitartean, segituan burura etorri zen lehenengo gauza izan da, eguerdi arratsalde partean, 4 telebista katean agertzen den En boca de todos izeneko saioa, ez dakit ezagutzen duzuen, baina bertan egiten dutena horixe da, eztabaidatzeagatik, ezin daiteke bertan eztabaidatu, gezurrak esaten dituzte, ez dago oinarririk, esaten zenuen bezala, eta horre helburua oihuak besterik ez dira. Ikusi bertzen duten Venezuelarekin nola ibili diren, azken egun hauetan, beraz, noski, hor, borroketako bat ere bada desinformazioaren aurkako lanketa hori. Ez dakit, akaso telebista saio honekin zer egin beharko litzateke? Aipatzen baldin bada noski telebista saio hori kendu behar dela, gero segituan jakinikan zaborra dela eta kendu behar dela, gero hasiko dira, atzekaldetik oihuka, ni muturreko adierazpen askatasunaren aldekoa naiz, eta halakoak esaten eguzki. Iruditzen zait, debate hori planteatzen dela ere Espainiar estatuan non oraindikan dagoen kultura postdiktatoriala, bai? Alegia, diktadura garaia izan zen debekuarena, santzioarena, errepresioaren gunea, eta orduan interpretatu da demokrazia, erabateko askatasuna bezala, ez? Eta orduan esaten duen nahi dudan guztia, nahizetan esaten dudan hori gezurra izan, bestea kaltetu, difamatu eta barrez. Eta kontua da, demokrazia asentatuagoetan, nahiz eta gauzak abiadura handiarekin aldatzen ari diren, kultura demokratikoa sendoagoa delarik, onartzen da askatasunak ardura suposatzen duela. Eta bata bestearengandik ezin dela separatu. Eta horrek suposatzen du azkenean, hitz egin baino lehenago ondo pentsatu behar dela zer esaten den horrek implikazioak eta ondorioak ukan ditzazkelako, eta esaten den hori egiaztatu behar delako. Eta orduan, Frantzian adibidez, zuke aipatzen zenuen adibidea aintzat hartuta, badago autoridade bat, goiko autoridade bat, deitzen dena, zeinen funtzioa den arautzea komunikabideen funtzionamentu zuzen bat. Alegia badaude printzipio batzuk, etikoak bezala konsideratzen direnak, eta gero beste batzuk direnak, legearen barruan kokatzen direnak, bai? Eta autoridade horren funtzioa da hori errespetaraztea.
bai? Alegia, ezin da arrazakerian edota antisemitismoan erori, besteak beste Frantzian hori delitu bat delako eta hori santzionatu egiten delako, bai? Edo ezin da pertsona bat diskalifikatu edo difamatu. Eta horre ere santzioak. Eta orduan, CNews da informazio kate bat Bologe taldean dagona, Bologe da enpresa buru haundi bat, zeinek hainbat komunikabide erosi dituen, eta berak eskuin muturreko lerro editorial bat bultzatu du. Eta CNews da informazio kate bat, baina batez ere komentario oso interesatuak eta oso politizatuak egiten ditu eskuin muturreko hildo bat jarraituz, eta baina gezurrak eta difamatu egiten du, eta baina gehiagotan autoridade horrek santzionatu egin du. Multa ekonomikoa jarri dizkio kate horri, eta kasu batzuetan ere, frekuentzia berritzerako orduan, zalantzan jarri zen, ia frantses estatuak onartuko zion eraberritzea frekuentzia hori, ez? Orduan, iruditzen zait, erregulazioa beharrezkoa dela. Edozein demokraziatan eta informazioaren inguruan ere, erregulazio minimo bat beharrezkoa da. Zer gertatzen da, gaur egun, desregulaziorik handiena ez dago komunikabide tradizionaletan. Desregulazioa handia dago sare sozialetan. Eta hor, badago benetako premia bat hori erregulatzeko. Garai batean egon zen saiakera bat, baina gero Elon Muskek erosi zuelarik Twitter, eta batez ere, etxuan berriz ere boterera itxi zenetik, hor berriz ere desregulazio fase batean sartu gera, eta ikusten ari gera sare sozialak direla eremu bat non gezurra eta behin eta berriro garatu eta edatu egiten den. Eta gaur egun inteligentzia artifizialaren garapenak aukera ematen du hori biderkatzeko eta izugarrizko indarra emateko tresna horiei, ez? Eta hori oso arriskutsua da. Oso arriskutsua da. Besteak beste ikusten dugulako, sare sozialen presentzia gerozta handiago dela, gazteetan erabilera oso nabarmena da, informazioaren zatirik handiena hortik jasotzen dute, eta horrek suposatzen du, azken finean, demokraziaren oinarriak, funtsak ere, arriskuan eta zalantzan jartzen dituela. Eta ikusten ari gara, nola, Europan besteak beste, eskumunturrak izugarrizko gorakada ezagutzen duen, azken urteetan, eta iritsiko da momentuan, non boterera iritsiko da, eta horrek ondorio solatzak izango ditu. Onartuko didazu eguzki, galdera partikular bat egiten, CNews katea aipatu duzu eta oroitu naiz, bertako estatu frantseseko friki monster batetaz, Cyril Hanuna, ultra eta fascista, esango dugu, sekulakoak esaten zituen, CNewsen zeukan kate horretan eta sekulakoak ere egiten zituen. Hain justu, egon ziren zigorretan asko eragindako pertsona da hau, eta gainera bestelako kate batera, eta bestelako irrati batera ere aldatu zen, denboraldi honetan. Ez dakit, arrabotsa handia izan du, orain, bestelako kate berri hoietan, edo eta baliagarria izan da, jaso izan duen zigorra, edo apaltzeren bate egon da? Lehen aipatzen nuen Bologe enpresa burua. Bologe taldeak hainbat komunikabide erosi ditu azken urteetan. Journal du Dimanche erosi du, erreferentziazko egunkaria zena igandetan publikatzen dena, European irratia ere erosi du, CNews ere bai, C8 telebista katea ere bai, eta orduan sortu du azken binean konglomerado bat, non parke audiobisualean eta komunikabideetan oroar geroz eta presentzia eta indar handiagoa izaten ari da. Eta erosten dituen komunikabide guztietan zuzendaritzak aldatzen ditu, ekipo redakzionalak aldatu egin ditu, eta lerro editorial oso argi bat jarri du eskumuturrera eta eskumuturreko alderdi eta kandidatuak sustatuz eta garatuz. Eta horrek aukera eman dio azken finean, pixkanaka bere ideiak edatzeko eta agenda politikoa markatzeko. Eta ikusten ari gara, gainontzeko komunikabideak geroz eta gehiago, komunikabide horien tematikak, preokupazioak ere bere garatzen hasiak direla, eta lehen soilik eskumuturreko sektore oso jakin batzuetan entzuten ziren diskurtsoak gaur egun gainontzeko komunikabideetan entzuten ari dira. Orduan lehen aipatzen zenidan, santiazu santzioarena. Bueno, Hanuna etzen CNewsen zen C8-en. C8 da Bologe taldearen beste kate bat. Canal Plus den bezalaxe. Eta C8-i ez diote eraberritu autorizazioa emititzeko. Eta horrek suposatu du, azkenean, Hanunak bere emankizuna bertan bera geratu dela. Zer gertatzen da,
urrengo urtean, W9 katera pasada, eta orduan antzeko programa bat garatzen du, baina beste kate batek. Orduan, esango nuke, arazoa ez duela benetan konpondu, arazoa desplazatu egin du, baina arazoa ez du benetan konpondu. Baina Frantzian geroz eta kontzientzia handiagoa dago, bologe taldeak ze arriskua suposatzen duen komunikabideentzat, kazetarientzat eta demokraziarentzat. Bizako 9:03 dira, Mikel, gero ere beste galdera bat daukat zuretzat, aipatzen zenuen hildotik, baina azken ordukoei helduta, esan beharra dugu, nazioarteko justizia auzitegiak Myanmarko rohingyen aurkako patroi genozida aztertzen ari dela, Gambiak astelehen honetan nazioarteko justizia gortean salatu zuenez, Myanmarrek jokabide eredu bat du rohingyen herritarren aurka, komunitate hori osorik ala zati handi batean suntsitzeko asmoa duena, ustezko genozidia izango litzatekena. Salva Badiola, egunon? Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, Hagako nazioarteko justizia gorteak 3 asteko entzunaldia hasi zuen, Myanmarrek rohingya gutxiengo musulmanaren aurkako genozidioa egin ote duen argitzeko. Kasua, Gambiak aurkeztu zuen, Myanmarri leporatu dio genozidioari buruzko 1948ko konbentzioa urratzea 2016 eta 2017ko operazio militarrean. Eskaerak lankidetza islamikoaren erakundeko 57 estatuen, prozeduran formalki parte hartu duten beste 11 herrialderen eta giza eskubideen aldeko dozenaka erakunderen babesa du. Milaka musulman rohingyak ihes egin behar izan zuten, bertatik Myanmarko ejerzitotik eta milizia budistetatik Bangladesera bortxaketen eragindako suten eta judizioz kanpoko esekuzioen artean. Gaur egun 1,1 milioi rohingya bizi dira pilatuta Cox's Bazarreko 32 kilometro karratuko kanpalekuetan. Gambiak iragarri duenaz, lekukoek datozen asteetan deklaratuko dute nazioarteko justizia auzitegiaren aurrean ateak itxita segurtasun arrazoiengatik eta herriska zehatzetan egindako erasoak eta operazio horietan senideak galdu izanak kontatuko dutela iragarri dute. Bakearen jauregian Aung San Suu Kyi politikari Myanmardarrak Gambiaren salaketa gutxietzi du genozidio ukatuz eta herrialdeak bizi duen gatazka armatua dela esanez. Arazoadik konponbidea hain denbora gutxien emateko gai ez direla nabarmendu du. And I think it's a little unreasonable to expect us to resolve everything in 18 months. Eta aipatuko dugu ere gurean Ataka Trebiñu eta Araba landaren alde elkarteak deituta, Arabako nekazari eta abeltzainak protestan aterako direla gaur traktoreak hartuta asteazkenera arte Europar Batasunak Mercosurren arteko merkataritza akordioa oztopatzen saiatzeko. Abat autobidea bazterbidea hartuko dute, Done Roman Milan parean Araiatik gertu 2 noranzkoetan goizeko 10:00 6:00 Eusko Jaurlaritzak baimena eman ostean. Nafarroan Semillai Belarra elkarteak ere mobilizatzen jarraituko du Mercosurren akordioaren aurka. Ados, eta egunaren nondik norakoak ere ezagutzeko gurekin daukagu Itxaso Leon, egunon? Egunon Pegi, egunon entzuleok, astearte honetan besteak beste Nerea Melgosa sailburuak indarkeria matxistaren biktimen ordainketa prozedura azalduko du. Bizkaiko Foru Aldundiak Batzar Nagusien batzorde instituzionalaren aurrean, EH Bilduk hala eskatuta, Urdaibaiko Guggenheim proiektua bertan bera utzi izanaren arrazoien berri emango du. Bestalde, aurdanborra da aurkeztuko dute 11:00 eta gainerakoen inguruan ere prentsaurrekoa eskainiko dute. Leio Morea webgunea aurkeztuko du Elujarrek, feminismoarekin lotutako euskarazko edukiak biltzen dituen webgunea, eta Riba Bellosan bi eredu energetiko alderatuko ditu udalak prentsaurreko batean. EH Bildu eta Justice for Palestinek iragarpen garrantzitsua egingo dute European Left Alliance delakoaren baitan, ekonomia gaietan labek agerraldia egingo du sortuleku eta azten Arabako zerbitzuen inguruan, eta gaurko ligako partiduen artean Real Osasuna 9:00, Kultural Leonesa Atletik ordu berean eta F Ligan Real Madrid Atletik arratsaldeko 7:00. Hori futbolean, saskibaloiari dagokionez, Bilbao Basketek PAOK izango du parean iluntzeko 8:00. Eta eskubaloian ordu horretan bertan, bera Eltxeren aurka arituko da. Kulturarloan amaitzeko aipamen bat Goya sarietarako izendapenak iragarriko dituzte arratsaldean Madrilen eta Euskal izendatu ugari egotea aurre ikusten da. Adi egongo gara. Ederto, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik?
Momentu honetan aparteko arazorik ez errepideetan pegi. Seguraldiari dagokionez esango dugu, une honetan 16 gradu dauzkagula Donostian ala Donibane Garazin, 12 gradu Bilbo eta Maulen, 14 gradu Baionan, 8 gradu Iruñan eta Gasteizen 4 gradu eguraldiaren nondik norako guztiak. Iker Ibarluzeak. Giro lasaiarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta ostarteak zabalak izango direnez, eguraldi atsegina nagusituko da lurralde osoan, naiz eta hego isurialdeko mendikontretan eta hodei baxu batzuk ikusiko diren. Arratsaldeak aurrera ginala ordea, mendebaldetik barrena erdi mailako eta goi mailako hodeiak ugarituko dira, zerua estaliko dute eta azken orduetan ez da baztertzen hemenka euri pixka bat egitea, bereziki barnealdean eta mendebaldean. Hala ere, euskeria izango da eta orokorren giro lasaiarekin amaituko da eguna. Hegohaizea oso zakarra ibiliko da guranen lehen zatian eta bereziki ekialdean haizegunetan eta mendinguruetan, arratsaldean indar pixka bat galduko du, baina oraindik ekialdean zakar jotzen jarraituko du, temperatura minimoek eta maksimoek goraka jarraituko dute eta baloreak epelak izango dira urte sasoi honetarako. Minimoak 5 eta 14 gradu bitartean arrendituko dira, maksimoak Kantabriar isurialdean 13 eta 17 gradu bitartean eta hego isurian 10 eta 16 gradu bitartean, temperatura freskoenak ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Bizi lasai. Ez diozu inori ezer demostratu behar. Eukiko banu, argitasuna aukera azken momentu horretan maite dudan norbaiti zerbait esateko, sakontasun horrekin. Azken kafea podcastean, heriotzari buruz hitz egiteko espazio seguru bat sortu du Urtzi Ugaldek. Ertz ezberdinak saiatuko gara ikutzen, heriotzen ertz ezberdinak eta tabu ezberdinak eta denen artean biguntzen saiatu, ez? Eta oraindik ere batzutan pentsatzen du, eskenik kostatzen zaita asko negar egitea sentitzen dut, ez? Asteartero 6etan, Naiz Irratian eta ondoren webgunean eta podcast plataformetan. Que aquello se mañana siempre tenga calma. Pierre Paul Berzaitzek bere terretx ekarriko du Arriagantzokira. Andozeko Aranean gertatutako krimen baten historian murgiltzen gaituen euskarazko ikuskizun ederra. Gozatu Erdiaroko kantu honen koplak eta dantzak, ziurrenik Euskal Herri osoan ezagunena dena. Bere terretx, urtarrilaren 18an Arriagantzokian, erosi zure sarrerak lehiatian edo antzokiaren webgunean. Euskal garaipena nahi dugu! Amaika 0 bat 83. Hortxe doa Mikel Oyarzabal, tiro! Pozandien iturri izan oiden kopan kanporak eta erabakigarria dute euskal taldeek. Astearte honetan, 9 gutxiagotan hasita, Reala Osasuna Euskal Derbia eta Kultural Leonesa Atletik. Honek izpinegin, ate aurrean da, eta hirugarren gola Atletikena! Ikustea baino gehiago. Bizi gurekin Euskal Kirolaren hitzordu nagusiak. Naiz Irratia. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Goizeko 9 eta 12, hemen jarraitzen dugu, Naiz Irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, Eguzki Urteaga eta Mikel Urdangarinekin, hitz egiten genbiltzan demokraziaren kalitateaz, horretarako edo horretan bertan hausnartzeko Eusko Legebiltzarrak taldea osaitu baituelako lantaldea, zehazki esango dugu, kalitate demokratikoa hobetzeko Legebiltzarreko lantaldea sortu dute. Gaurko honetan izango dute lehenbiziko bilera eta proposatu dugu balientzo zuri bat, nolako lanak egin behar diren ezagutzeko, nolako proposamenak eraman bertara, eta Mikel, zuk aipatzen zenuen hor izan diren
izan diren, berriki, Euskal Autonomia Erkidegoan izan diren herri ekimen legegile horietaz, horre, non ez den eztabaidatu eta azkenean atzera bota direla. Baina, bueno, ezakit, galdetu nahi dizut, zentzu horretan, kalitate demokratikoarekiko, horre, sentipen bat ere agian landu beharko da, hau da, bueno, horre baldin badago, kalean indar hori, kalean herri ekimen legegile bat sustatzen baldin bada, eta hor, bitzat askotan aipatzen zen, hitz egiten gebitzanean pentsiodunekin, nolatan sikiera ez duten herri ekimen legegilea batzordera eramaten, eta geroan bertan eztabaidan guztiz goitik bera aldatu dadila, edo eztabaida egon dadila. Bueno, horragian, nola etzen ez pauso horretara heldu, EAJak eta PSek beraien gehiengoa baliatu zuten, baina hor etortzen zaizunean herri bulkada hori edo nahi ez duzunarekiko onartze hori edo eta bestelako sentimendu hori ere landu beharko litzateke kalitate demokratikoaren baitan? Bai, kalitate demokratikoa, kontzeptua berak sortzen dit zalantza. Zergatik, iruditzen zaidalako askotan demokrazia prozedimentu batzuetara murriztu nahi dela, edo, beraz, badirudi, nolabait, dagoela jardun parlamentarioa edo instituzionala, eta gero, nolabait, hobetu behar dela horren kalitate demokratikoa, edo demokraziaren kalitatea hobetu ere esaten da. Demokrazia kontzeptuan eta askotan etimologiak asko argitzen digu, demos kratos, hau da, herriaren boterea ari gara, eta ari gara prozesu batez, eta ari gara demokratizazioaz edo desdemokratizazioaz. Eta zentzu hortan, iruditzen ez dela osagarria den zerbait, ez dela prozedimentu multzo bat bakarrik, funtsean jarduera politiko oro instituzional zein soziala zeharkatzen duen auzi politiko funtsezko adela. Beraz, iruditzen zait hor jarri behar dela foko, ez? Eta gero, herri ekimen legegileak aipatzen zen dituen, ikusten hemen Eusko Jaurlaritzan, agintan dauden alderdien dagokionez, hor badagola tentsio bat, ez? Hartzen dute nolabait errelato mundu mailan, ez? Esateatako ultraeskuinak ikusten dugu sekulako gorakada izaten ari dela, ez? Autoritarismoa. Eta horren baita, nolabait izan dute, horren aurrean demokrazia sendotu edo defenda dezagun, ez? Baina hori ikartzen dute Euskal Herrira, eta Euskal Herrian, zorionez, ikusten dugu, esate baterako, mugimendu sozial ezberdinek sekulako indarra dutela, sindikalagintzak sekulako indarra duela, beste zenbait eremurekin alderatuta behintzat, ez? Eta hor ikusten dugu, egiten dutela trikimailu diskursibo retoriko moduko bat, ez? Esan ez, estremismoen aurrean, ezker zein eskubiko populismoen aurrean, eta nik susmoa daukat, nolabait, mugimendu sozial horien protesta ezberdinak edo eta proposamen ezberdinak demokrazia ulertzen duten moduarekiko mehatxutzat edo jotzen direla. Hori batzuetan era implizitugo batean jasotzen da, eta beste batzuetan era esplizitugo batean. Eta horregatik hain zuzen ere, nolabait, agertzen direla etengabe uzkur edo horren aurrean, nolabait, elkarrizketa eraikitzaile edo kritiko bat garatu nahi ezean. Nik uste hor dagoela tentsioa eta hain zuzen ere hor dagoela muga. Lehen esan dut, demokrazia sendotu, uste orube interesgarri bat izan daitekeela eztabaida politikorako, baina hori nolabait horrek lurra hartu behar du, eta iruditzen zait askotan nahi degula demokrazia bat demosik gabe, hau da, herririk gabe, eta askotan egiten diren planteamendu ezberdinetan, nolabait erakundeak jartzen direla, nolabait hori arautzeko zentro nagusi eta bakar gisa, eta nolabait planteatzen dela, demokrazia egon da hain, eta hotxen, anistasun bat egon da din, jarriko dugu marko bat, X instituzioetatik, eta etorriko da, nekazari bat, etorriko da, langile bat, etorriko da, akademian dabilen bat, eta denen artean adostuko dugu. Baina nolabait, hartzen dira figura ezberdin horiek, baina ez zaien, nik uste hor uzkurra agertzen direla, jada badauden mugimendu herritar antolatuekiko, esate baterako, ez? Eta horiek demokratizazioaren ezinbesteko aldagaia dira, ez dira mehatxu bat, ezinbesteko akuilu bat dira, ez? Eta nik uste hor dagoela tentsioa, nolabait, demokrazia bat nahi dela demosik gabe,
eta Kratos horren edo botere horren leia horri eta horrek daukarren gatazka horri heldu gabe ez. Zakit, abstraktu xamarra egin dut, baina nik uste hor dagoela niri txirriatzen didan elementua. Aztertuko dugu ea lantalde honek nolako garapena duen eta zer nolako jarraipena duen, izan ere goizeko 9:18 dira eta ondorengo elementura egin behar dugu salto. Urtarrilaren 13 honetan, 10 egun betetzen direlako Ameriketako estatu batuek Venezuela erasotu eta Nicolás Maduro presidentea eta Cilia Flores diputatua baitu eta Ameriketako estatu batuetara eramatzutela. Kirurgikotzat jo zuten operazioan, jakin dugu, dagoeneko 132 pertsona hil direla. Eta jazuera honetan sakotzeko gurean da, goiz honetan Iker Aizagirre internazionalista, hainbatetan izan da, bera Venezuelan eta bertatik bertara ezagutzen du herrialdeko mugimendu komunala. Egunon, Iker? Egunon, bai. 10 egun bete dira baiketa operazio honetaz. Espero zenuentzuk halako zerbait biziko genuenik noizbait? Ez da giz esan, egia da Venezuelatik mundu ezberdin ikusten dela. Eta Paulo Freire esaten zuen bezala buruak pentsatzen du lurra ditugun tokitik, eta ni askotan naiz bertan egon, 2018an lehenengo aldiz, eta azkeneko azaroan izan zen, eta han egoera, ez da nola esan, arraroa bai, baino pixkat eskizofrenikoa ere topatu genuen. Alde batetik gu joan ginelako komunen bueltan egin bartzen nazio herri konsulta nazionalera, eta hori, aipatzen zen, hemenkideak aipatzen zuen aritik, demokrazia protagonikoaren festa bat izan zen, baina era berean konstientzia handia zegoen, jendeak oso egunez egun jarraitzen zuen informazioa, eta askotan errepikatu zen esaldi bazan, Estatu Batuek ez du horrelako despliege bat egiten Karibean, ez ditu ekartzen badituen arsenal handienak, ekialde hurbiletik, hegazkin ontzi Ford, hegazkin ontzi erraldoi hori, urpekontzi nuklearrak, ez da azten berriz Trinidad Tobago, Puerto Rico, eutzita zituen baseak berriz martxan jartzen horrelako despliege bat politikoa, espektakularra, ekonomikoa eta bar, gerora ezerrez egiteko kakotxen artean. Guan ginenean, jada uste dute 80 pertsona exekutatu zituztela Karibeko itxasoan, eta gogoan izan behar dugu Karibeko itxasoa ez dela nazioarteko itxaso bat, hori nazioarteko itxasoan ez litzateke zilegi izango, baina esan nahi dut buru jabetza ezberdinak daude hor Karibe itxasoan, eta ordurako ja 80 pertsona exekutatuak zituzten, okerrez banago ja 110 inguru izango dira, eta egoera tenkatua zegoen, eta bertan, egon ginen komuneroekin edo militantekin, alde batetik egunerariokoari eutxi hartzioten, eta gure kasuan egon ginen momentuan, herri kontsulta komunal bat, 5.000 komuna inguru, 36.000 proiektu aurkeztuta, segulako festa eta segulako lana ere bai, baina beste alde batetik gertatu zitekenaren eszenatokiak mai gainean ere bat zeuden. Eta gero, esan dudanaren aritik, esaten da ez askotan egia geografikoa ere badela, eta bertan Venezuelako jendeak oso, ez da ginola esan, oso presente zeukan Gazan gertatu zena. Ez Venezuela Gaza bat bilakatzeko beldurra ikusten zutelako bere horretan, baizik eta Gazan ikusi zutelako, imperio Ipar-Amerikarren estrategia eta gupida falta eta eskuartzeko moduak ze bilakaera hartzen nahi zian. Eta Venezuela bakigunez, mila urte hasi zenetik, imperioaren jomugan dagoen herrialde, prozesu iraltzaile bada. Zureaz da, gaur jasoko dugun ikuspuntu bakarra Karakasetik, naiz irratiaren galderak erantzun ditu Juan Contreras, Simón Bolívar koordinadorako presidenteak, kazetariak eta Al Son del 23 irratiko zuzendariak, eta baita Karakaseko 23 de enero auzoko bizilaguna. Ez dakit, Iker, auzua ezagutzen duzu? Bai, 2018an, gainera Juanekin egoteko aukera izan genuen, panalo 21 komunan ere bai, eta horren itzuli garen honetan, panalo 21 komunan ere izan geha. Eta hori, 23 de enero auzo ikoniko, mitiko, zoragarrian dago bai. Bain zuzen, bombetako bi ere, auzo honetan, erori ziren, Iraultza Bolibartarra ulertzeko ezinbesteko lekua, politikagintza eta militantzia egunerokoko bizitzan guztiz atxikia den lekua, horrelaxe deskribatu digu auzoa Juan Contrerasek. El 23 de enero es un referente político, no solo para la ciudad capital de Venezuela, Caracas, o para el oeste de nuestra ciudad, ya que está ubicada en el oeste de la ciudad, sino que también se ha convertido en un referente político, me atrevería a decir que para los países de nuestra América
Latina y del mundo, ya que hoy los restos inmortales del compañero del Hugo Chávez pues reposan en lo que fue el antiguo cuartel Cipriano Castro, ¿no? Hoy cuartel 4 de febrero o cuartel de la montaña. Yo creo que hay algunos elementos que debemos decir por cómo en el tiempo se fue transformando el 23 de enero en este referente político. Baipatzen zigun, auzan guztiak ezagutzen direla elkarrekin, badutela Fredi Parra izeneko zentro bat garaian Polizia Metropolitanoaren egoitza izandakoa eta leku bat non gazteetatik adinekoak bitarte antolatuak doden edota Al Sol del 23 irratiaren egoitza dagoen. Ohikoak dira halako espazioak Ikerrek, bizi politikoa ardazten dute espazio politikoek. Ni gure esperientziatik hitz egingo dizut. Adibidez, bisitatu izan ditugun komuna guztiek alor kulturala edo oso presente dute. Alor kulturala zentzu ezberdinetatik ikusita, nolabait, komunitatearen hezkuntza prozesuan funtsezkoa den aldagai bat bezala, iraultzarekin edo humanismoarekin orokorrean lotura duten baloreak indartzeko espazioak sortzeari begira, eta gero 23 de enero parrokian, Kontrarasek esan duenekin erabat ados, baina egia da 23 de enero ere duela 15-20 urte etzela gaur egun dena. Hau da, hor bai, imperioak eta oligarkiak narkotrafikoa fuertera bilizuen auzo horretan, auzoa hankaz gora jartzeko. Eta duela 20-25 urte, bertakoek esan da, oso zaila zen bertakoa izan gabe bertaratzea eta bertakoentzako han bizitza ere zaila zen. Narkotrafikoaren banden arteko borrokak etengabe hazialako. Eta horrez banago Kontrarasek eta lagunek martxan jarri zuten prozesu komunitarioa kultura izan zuen ardatz moduan, ez? Guazen kulturaren bidez, komunitatearen bidez, lehen narkotrafikoari loturik zeuden espazioak okupatzera, beste zentzu bat ematera, gazteria honera kartzera, antolatzera horren baitan, eta bar, eta bar. Eta esango nuke kultura, ikuspegiak, balio politikoak lantzeko tresna moduan 23en eta orduan Venezuelan oso garrantzitsua izan dela, baina baita ere, nolabait, lurraldearen gaineko kontrol popularra eraikitzeko tresna bat izan dela ere bai kultura. Batzuetan narkotrafikoaren kontra, beste batzuetan momentuan ere egon diren errepresio polizial kasuen aurrean, hain ez egiten duela 25 urte, eta oroar, ez dakit, komunitatea josi eta lurraldearen ezagutza eukitzari begira, kultura medio bat izan da horretarako, ez? Erasoari dagokionez, Kontrarasek eskatu digu testuinguruan jartzeko abiapuntua bi ereduren talka delako, nazio estatu bolibartarra eta Ameriketako estatu batuen neoliberalismo eta imperialismoa, azken honen superbibentziarako, zehazki, droga erasorako aitzakia izan dela aipatu digu. La narrativa que han venido utilizando el imperio norteamericano en principio fue que, hay una guerra contra los carteles y que ellos no están frente a un gobierno revolucionario legítimamente elegido por la mayoría del pueblo venezolano como lo establece la Constitución bolivariana de Venezuela, sino que ellos están en presencia de un cartel. Narrativa, por supuesto, que se cae por su propio peso, porque en el marco de una guerra contra lo que ellos llaman los carteles, este señor octogenario Trump, ese magnate arrogante que cree que es el dueño del mundo, acaba de darle un indulto a Juan Orlando Hernández, que fue el expresidente de Honduras, que por cierto su hermano está condenado a cadena perpetua y él fue condenado a 45 años de cárcel por las leyes norteamericanas. Y en el marco de esta cruzada, este señor indulta a este narcotraficante. Entonces tú te das cuenta que esa narrativa de que el tema era contra los carteles, pues se les cae la careta. Y luego, en voz del secretario de Estado narco Rubio y de la misma administración Trump, en voz del mismo Trump,
con todo lo que han venido haciendo. Bueno, ellos dicen que el petróleo venezolano a veces da risa, ¿no? Cuando uno lo dice, lo dice, repite lo que ellos dicen, que el petróleo venezolano, las tierras de Venezuela, son de ellos. Y cuando entonces tú ves que lo que hoy nos están planteando es que desde ahora en adelante, pues las negociaciones no son más comerciales con Rusia o con China o con Irán o con Cuba, sino que tienen que ser con las compañías petroleras de los Estados Unidos y con Occidente, sacando a todos ellos, que ellos van a manejar entre 30 y 50 millones de barriles de petróleo. Ellos los van a administrar en aras del tema de la seguridad. Testuinguru honetan kokatu digu, pasaden urtarrilaren 3ko erasoa, horiek hala aipatzen du, onartu digu, apur bat aurreikusia bazagoelare. Que se creó una angustia, se creó una crisis, la gente en el momento, bueno, se asustó, las explosiones, imagínate a las 2 de la mañana, la gente durmiendo, pero yo creo que nuestro pueblo, estoy convencido que nuestro pueblo en el primer momento del impacto, bueno, estaba como en shock, pero en los que fueron pasando los momentos, la gente se movilizó en la calle, había una gran cantidad de marchas en la ciudad capital, bueno, rechazando todo este tema de la agresión imperial, cosa que se esperaba por la misma narrativa que estaban haciendo. Hain zuzen, zehazki, 23 de enero auzoan ere 2 bonba jaurti zituzten, 4 zauritu eta 2 miliziano hildako izan ziren. 23 también lanzaron 2 bombas porque ahí está el cuartel de la milicia y murieron 2 milicianos y hay 4 personas heridas del barrio. Iker, seguru naiz harremanetan izango zinela Venezuelako ezagunekin, beraiek zer esan dizute urtarrilaren 3an jaso zen erasoaz? Nik aurretik gauza bat hemen apuntatu dut esan nahiko nuke, nik uste dute garantzizkoa dela orain informazio pila jasotzen nahi eta bar, baina lehen esan bezala guk ere Euskal Herritar moduan pixkat informazio horrekiko daukagun kokapenaz bausnartzea, ez? Eta nik uste dut hemen lezio ikasia dugula eta badakigula herri batek, mugimendu batek botereari desafio egiten dionean, zer nolako taktikak erabiltzen dituen botereak, ez? Kriminalizazioa eta horrelako batzutan, asmakizuna dien narratibak sortzearena nolabait erasoak justifikatzeko, ez? Gerrak bombekin doaz, baina gerrak hitzekin erasten dira, ez? Eta horregatik esan nahi dut guk ere hemen ondo ezagutzen dugu nolabiden terrorismo hitza, bere momentuan esaiatu ziren beste batzuekin, demokratak, violentoak eta bar, eta badakigu nolabait botereak horrelako narratiba dikotomikak eraikitzen saiatzen dela, etxaiari eraso zuzena inalizateko justifikazioen bila. Orduan, hori dakiguna gorpuztu dezagun eta begiratu diezagun ere Venezuela horrekin, eta narkoestatuaren kontu honekin oso agerikoa izan da. Orain akusazio zehatza formulatu behar izan dutenean, egia zen aitortu du akusazioak, Cartel de los Soles ez da existitzen, barne terminologia bazen, komunikazioan erabiltzen zen zerbait, eta lehen Cartel de los Soles 32 aldiz agertzen zen akusazioan, orain 2. Hau da, montatu duten parafernalia guzti hori bazekiten etzela egia, eta guk hori, hartu dezagun, hartu ditzagun, etorriko den informazioa filtratzerako momentuan ere bai. Eta egiten zenean galderari lotuta, urduritasuna egia, lehenengo egunean, erantzuna gutxi. Galdera guk asko, bertatik erantzuna gutxi. Gu anegon ginenean, esaten dudana, nik uste dut, hemen igual sorpresa sartu gaituela, han askori ere bai, baina venezolarrak prestatzen aizian, etzekiten eszenatorio baten aurrean martxan jartzeko. Eta herri venezolarra prozesu iraultzailearen baitan asko antolatu den jendarte bada. Gero datua jakita ez da erresa ere, baina esaten da PSUV alderdiak 7 milioi militante dituela, komunak 5.000 inguru diala, komuna batean egon daitezke 3.000 persona, egon daitezke 11.000. Gero miliziak era aspaldi antolaturiko voluntario taldea dia, horre badago, la guerra de todo el pueblo, doktrina esaten zaiona, eta hor hasieratik ez du gaztu behar, Chávez
herriaren aldeko, baina komandante bat zela, eta honek hasieran eduki duela una aliantza zibiko-militar bat, ez? Burujabetzaren defentsaren izenean, baina lotura horiek oso estuak izan diala. Eta miliziak oso antolatua zuden, eta guan egon ginenean hori guztia oliostatzen aizian ere, bai. Orduan, egunean bertan nik ez dakit auzo bakoitzan ze pasatzen, baina bai irudikatu dezaket, aurreikusia zituzten mobilizazio protokolo guztiak edo asko martxan jarri ziala. Eta, miliziak kaleateako ziala, miliziak batez ere funtzioa, momentu biztanleriaren beharrei asetzea lehenengo unean, kalteak, zaurituak, bat zituzten ere bai, ospitaleak momentu jakin batean, ospitales de kampaina, euskaraz da esaten dan, antolatzeko ere irizpideak bat zituzten, bazeukaten nolabait berez ere egina, ez? Armadak pentsatzen dut ere berdin, eta gero nik uste dut erasaldiak, ez dakit sartuko gehan, baina helburu ezberdinak zituen, agerikoak ikusi dugu, burujabetza arrakalatzea, baiketa, proiektatzea estatu batuen horrelako, ez dakit, botere alguztidun bat, eta hor pixka baten militarismoarekin, eta botere autoritarioaren erotika hori lantzeare bai, eta hor asko dago Trumpek egin duen, ez dakit, espektakulo guzti hori, ez? Gero jakin duguna ere esteragia, porque asko akatu zituzten, baina hasiera batean hori izan, ez? Zuk esan duzun, operazio kirurgiko bat, eta imperioaren eskuartze espektakular bat bigarren mundu gerratik ikusi etzana, ez? Baina, horiek asko zian, baina beste bat ere bazen, nire ustez, bloki bolivariano arrakalatzea, ez? Eta ez dakit hor sartuko gehan, baina hor utziko dut, gero hor sartuko dut, entzuten da, ez? Ze kolpe eman dieten, egia da, handik ere esaten digute, jode, janki hauek, gauza asko izango dira, baina munduak ezagutu duen armada boteretsuena dira, ez bagarri bomba aldetik, inteligentzia aldetik, gerra, nola zentzaio, imperio izugarri bada, eta Venezuela herrialde karibehar bada. Orduan, botere desoreka itzela da. Baina, nik uste dut bilatzen zutena zen bloke bolibartarraren barruan edo herrian arrakala bat sortzea, eta hori ez da gertatu. Horre, hain zuzen, zehazki, Juan Contrerasek azaldu digu, erasoaren ondorioz, 132 lagun hil direla, eta honen aurrean zer egin behar den galdetu diogu. 132 razones para seguir de pie, para seguir con dignidad, para seguir caminando el camino que escogimos, que es la construcción del Estado comunal, como una vía, como una transición a construir el socialismo bolivariano. Bai, jarraitzeko beharra nabarmendu digu, baina erabili du, gurean hain ez ezaguna ez den kontzeptu bat, estatu komunalaren eraikuntza Iker. Zer da estatu komunala? Zer esango zen iguke honi buruz? Zer den, nik uste dut bertan ez dakitela baindik. Da, hori, utopia, programa eta ibiltzeko norabide bat, ez? Eta igual kontu guztioneko ukidezakeen gauza on bakarra izan daiteke baldin eta horretarako berondatea badugu, da, Venezuelako prozesu iraultzaiaz berriz interesatzea, ez? Zergatik, hor badago petrolearen kontua, baliabide estrategiko kontua, lehiakide geopolitikoak batez ere Txina eskualdetik botatzeko kontua, eta bar, baina badago ere bai beste jendarte, zibilizazio eredu baten aldeko apustu bat suntxitzea. Eta estatu komunala erantzun motza emango dizut, eta gero sakondu nahi badugu, sakonduko dugu. Baina, estatu komunalak planteatzen duena da, kolonialismotik ondoren gontzan jarrien estatu hori desegitearena, eta horretarako nolabait, tokian toki eraikitako herriboterren estrukturei, botere eta baliabide transferentziak egitea. Egitura horiek komunak dira. Eta orduan, hor planteamendua da, aliketa, lurraldearen aliketa, behar, desira, proiektu gehien, bertatik bertara eraikitako egituren bidez, gobernatzea. Hor bere momentuan erreferentziatako bat Venezuelan da Simón Rodríguez, zantzera pedagogo bat, Simón Bolívarren irakaslea ere bai, eta berak toparkia hitza erabiltzen zuen, ez? Tokiko gobernuarena. Aldik eta, eskala gertukoenean, gure bizitzak eta lurraldea gobernatzeko apustu hori. Hor garrantzitsua desatearena, bat, komunaren planteamendua, komuna hona da leloan entzun izan duguna maiz, Txabezek bota zuena, 2009an aukerrez banago, bi gauza, bat, ez da estatuz kanpo dagoen zerbait, hau da, badago komunak arautzen dituen lege organiko bat,
zeinak zehazten dituen, ze eskumen dituzten, ze baldintza behar komuna bat antolatzeko, parte hartzaileen arabera zenbateko baliabide botere transferentzia gertatu daitezken, eta bar. Hau da, ez da hemen batzutan ulertzen den bezala, ez estatuaren kontra, estatutik apart, ez. Prozesu iraultzailearen kreazio original horietako bada, nolabait beste jendarte eredu baten alde egiteko, eta bigarrena da, komunaren planteamendua, igual hemen ezagunagoak diren beste prozesuen ondorioz datorrela, edo metaketa prozesu horren, heltze puntu badela. Misioak, hori igual ere, ez dakit gaztek ere bai, zerraio. Misioak bere momentuan oso garrantzitsuak izan zian Venezuelan, alfabetatzeko, osasun auzoetara eramateko, hezkuntzarako, kulturarako eta bar, eta misio guzti horiek etzian hemen normalean egiten den bezala logika, klientelar batean egin, baizik eta misio guzti horietan poliki jendea sektorialki antolatzen joan zen, ez? Adibide jartzearen, nahi duzu ura zuera unzuan? Antolatu zazue uraren maila, eta esan nundik eta nola sartu behar dian, ze beharra dauden, eta bar. Orduan horrek utzi zituen, maila sektorialen antolaketa mai edo tejido pila bat, eta momentu jakin batean ikusi zuten baldintzak aukera zeudela, horiek maila territorialen jantolatzeko, eta hor sortu zen komunaren planteamendua. Horre zehazki, orain Delcy Rodríguezek hartu du presidente kargua Nicolás Maduroren faltan, hori bai, zalantzak eta espekulazioak anitzak izan dira 10 egun hauetan, honen aurrean, azalpenen beharra ere sentitzen du Contrerasek, baina horretarako itxaron beharko dela onartu du. Yo creo que el pueblo, por supuesto, se merece una explicación de todo lo que ha sucedido, pero creo que eso tendrá su momento, ¿no? Mientras tanto, son parte de las especulaciones, son parte de la guerra psicológica que ha venido aplicando el imperio norteamericano. Aipatzen genuen Delcy Rodríguez dela presidentea, Maduro ez dagoelarik, honen gaitasuna nabarmendu digu Simón Bolívar koordinadorako presidente eta kazetariak. Bueno, alguien tenía que suplir mientras el presidente, digamos, está secuestrado por este acto criminal, es un secuestro internacional, estamos frente a un secuestro internacional, estamos frente a la barbarie, nos quieren llevar a la guerra, pues la Constitución de la República Bolivariana de Venezuela establece que a la ausencia del presidente, pues está la vicepresidenta, y creo que ha asumido, creo que es una mujer capaz que puede llevar en este momento, mientras estas circunstancias que nos están afectando por el secuestro internacional del presidente Nicolás Maduro. Ikerrezak ezagutzen zuen Delcy Rodríguez edo, behintzat, lehen bai aipatzen genuen horre zalantzak eta espekulazioak anitzak izan direla, eta ikusten ditugu, edabide batzuetan, aurretiaz egon direla negoziaketak eta bestelakoak, eta ez dakit alako albiste asko daude azken aldean. Ni Delcy Rodríguez ez dut ezagutzen eta ezagutuko Manu ez nizuke aitortuko. Gu egon ginenean egon ginela ospatu zen, honetan igual sakontzeko aukerarik ez daukagu, baina Venezuela maila zentzu askotan herrialde oso arrunta da. Oso eta gontzen nazioarteko auzuen sinposioa gontzan. Eta gonbiatu zituzten, Japoneko arkitektoak eta bar. Eta Delcy Rodríguezek egin zuen nolabait inaugurazio hitzaldia eta bar. Eta horrarte, orain ja pixka bat zirkunstantziek bultzatu da pixka gehiago zautzen dutaren biografia. Gero, kontu honekin, nik aitortuko dizut pixka bat ez dakitena serre, batez ere inguruan entzuten ditudan zenbait konbersazioi begira. Eta da, traizioaren kontua, eta bar. Eta atzo irakurtzen nuen Luis Miguel Ugartek naizen atea duen artikulo bat, eta bere parrafoan esaten duena, goazen pixkatera, lehen esaten nuenaren aritik, ez? Jasotzen dugun informazioa eta igortzen dugun informazioaren gainean ere bai, kontzientzia pixka bat hartzera. Azteko, hor dauden debateak eta espekulazioan oinarritzen dialako. Hau da, goazen analizi zorrotza egitea eta dakigunarekin jardutera. Eta gero, hartu dezagun kontzientzia berdina. Hau, operazio hori ez da amaitu. Hau da, Venezuelaren kontrako presioa eta Venezuelaren kontrako erasoaldia ez da amaitu. Eta guk egiten dugun egoera interpretazioan arabera eta igortzen dugun informazioan arabera, diskurso batzuk elikatzen alditugu eta beste batzuk kendu. Eta evidentemente, nire ustez, traizioaren ideia hori edatzearena, nolait, gobernu bolibartarra ahuldu nahi duten posizioak elikatzen ditu. Eta nire ustez, haude
elementu pila bat pentsatzeko hori ez dela horrela, edo behintzat horren gainean fokuaz jartzeko. Azteko esan dudana, eta hori badabil hortingan artikulo bat kubatar batek idatzia, eta esaten du, Amerikar Estatu Batuen gaitasun militar ez da ino mespretxatu behar. Oda, nola radarrak utzi zituzten bertan bera, nola bombardatu zituzten komunikazio puntoak, nola utzi zuten armadaren komunikazio katea itxu utzi zuten ordu batzuz, eta hori ez da inundik inora gutxietxi behar. Eta berak eraipatzen du. Venezuelako iraultzako buruak ez direla nolabait ezagunak dituzten segurtasun protokoloengatik. Oda, Maduro baitu baino egun batzun lehenago, uste dute Ramonetekin elkarrizketa bat egin zuen, berak idatzen. Bueno, pues, horrela da ere bai lider venezolarra, kalean dago, segurtasuna bai aipatzen du, baina oso lidergotza herrikoia dia. Oain ere Angel Prado eta guztia kalean daude, esposizio maila izugarri batekin. Bai, orduan, baitu izana ezinezkoa zen, bueno, ez dute hori. Bigarrena da Maduroren zilia gutxiago entzun dugu, baina Maduroren beraren jarrera ere bai epaitegien aurrean zein izaten nahi dan. Eta berak ere, pixkat mai gainan jartzen du, borrokalari bada, eta gainera nazioarteko ikonoak ere sortu ditu, ez? Horrela UBA eta bar, eta beran, iraultzaren alde borrokatzen jarraitzen du. Hirugarrena da, gobernu bolibartarrak eman duen batasun irudia eta herrialdea oraindik ere martxan edo mantendu dute. Orain izan Delcy Rodríguez, Diosdado Cabello, Vladimir Padrino López eta bar. Eta lako kasutan ikustu dutera garrantzitsua dela, behatzarekin seinalatu baino lehen esan ez, bira, traidoreak hartu du boterea, badikit horrela ez dela esaten, baina baten batek hori du militante horien biografiari begiratzea. Eta adibidez Delcy Rodríguezen aitak ziak akatu zuen torturaz. Eta emakume hori izan da militante bat, gaztea zenetik. Eta ez dut uste horrelako profil bat diru truke edo ezagizerren truke salduko denik. Erabaki batzuk hartu beharko dituzte. Baina beraiek erabaki ez duten estenatoki batean. Eta agerikoa da, estatu batuak eragiten ari den presioak seguramente kontraesan batzuk asumitzera eraman beharko duela bloke bolibartarra. Esan dakoagatik, beraiek ez dituzte, violentzia marko hori beraiek ez dute erabaki. Ez da beraien jokaleku naturala. Eta horre ezin dute irabazi maila militarrean. Eta bigarrena, seguramente Venezuela bolibartarrak nazioarteko beste babes bat ikusi izan balu, bagian beste posizio bat hartu lezake. Baina hemen ematen du batzuk, ez dakit bere epika gozea elikatzeko ikusi nahi dutela herri venezolarra marinen kontrako gerra batean odolusten. Eta hori, ez zaigo komeni venezuelari, ez zaigo komeni munduko ezkerrari, eta gainera oso jarrera etiko hipokrita xamarra da. Orduan, noski baietz, orain, beraiek esan zuten, bata, Zilia eta Maduro, gobernuak, behin-behineko gobernuak, Zilia eta Maduroren bueltaren aldeko kanpaina hori, hori lehentasun bada. Bigarrena da, herrialdeak bere martxa jarraitu behar du. Jendeak eskola joan behar du, lanean joan behar du, jaten jarraitu behar du, eta bar. Ez dezagulako aztu, Venezuela bazetorrela maila ekonomikoan estabilizazio prozesu batean. Oso garai gogorrak pasa ondotik, Ukrainako gerra hasi zenetik, hobetzen ari zan egoera orduan. Hori mantendu eta hirugarrena bloke bolibartarraren gobernabilidadea bermatu ere bai. Besteak beste, ez dago lako posizio internarik ere ez. Orduan, ez dago plan berik. Orduan, hori dira beraien irulentasunak, eta gero, azkeneko nolabait adibidea edo netzako froga dena pixkat alboratzeko fokotik teoria horiek da Venezuelako herria kalean dagoela. Bere gobernuarekin, bere bozero komunalekin, mugimendu soziala kalean daude, Maduro eta Ziliaren buelta exigitzeko herrialdean mobilizazioak goten nahi dira, nazioartean kanpainak antolatzen nahi dira. Ordan, hau borroka bada, eta borroka bat denez, eta Venezuelako iraultzak baldintza jartzen ez dituenez, lokatzez betiriko borroka bada, baina hori nik uste dut presente izan behar dugula Euskal Herriko ezkertiarrok, informazioa irakurtzen dugunean, eta ematen ditugun diskursoetan, izateko oraindik oso irekia dagoen bataila baten
agente aktibo eta Iraultza Berribartarraren alde, noski. Bain zuzen, aipatu nahi dugun beste elementua ere bada, orain erronka nagusia izango dela, hor negoziaketa eta petrolioaren kudeaketa, Trumpek dio petrolioa berea dela, Rodriguezek petrolioaren banaketa garapen nazionalaren araberakoa izango dela, Simon Bolivar koordinadorako kideak esan digu, petrolioa nahi bada, hau erosi egin behar dela gehiagikeriari gabe. Si ellos quieren petróleo, nosotros, eso se lo había dicho al presidente Nicolás Maduro, bueno, si quieren vamos a, pero tienen que pagarlo. Van a venir aquí al país y vamos a negociar, pero con respeto, pues con respeto. Nosotros te podemos vender el petróleo que tú necesitas, pero tienes que pagarlo. ¿Qué quieren hoy y cuál es la segunda fase del plan? Y no lo estoy diciendo yo, lo dijo Trump y lo dijo el narcorrubio en sus planteamientos que se dijeron al país, que ellos van en aras, y lo dicen así abiertamente, en aras de interés de la nación, ellos van a vender, ya lo mencionaba, entre 30 y 50 millones de barriles. Iker, amaitzeko, jakin nahi dugu ere, zuk nola ikusten duzun petrolioaren afera? Kasu honetan gauza nahiko aratza da, esan nahi dut. A ber, nik uste dut hor dela, hiru elementu kontutan hartzeko. Bata da, Venezuela daukan petrolioarena. Ez? Bakigu munduko erreserba handiena da, uste dute 1,7 munduan kontabilizado den erreserba erabilgarrien 1,7 dauka. Eta ez hori bakarrik. Venezuela estatu batue kolonizatua eta kolonia bat izan denez, antza denez hegoaldeko errefineriak oso egokitua daude Venezuela daukan petrolio hori refinatzeko. Ordan oso ondo datorkie eta gainera, beraien kostatik oso gertu dute. Ez da gauza bera ekartzea petrolioa Arabia Sauditik, orain dagoen gatazka bere sortu duten ere, gatazka geopolitiko eta hainbat puntu kritikotik pasatzen, edo hori, oso gertu daukazun kosta batetik ekartzea, ez. Ordan, hori badago, erreserba guzti horren jabe egitea, gero egia da, estatu batuak petroleo ekoizle badela. Eta, de hecho, petroleo ekoizlea da, eta esportatzailea ere bai. Hau da, oraintxe bertan, ez du petroleo hori behar nolabait, dituen beharrak hornitzeko. Baina, karo, esaten dena, imperioak epe luzera ere pentsatzen du. Eta antza denez, daukan estrakzio erritmoarekin, estatu batuek ukilezake 7-9 urte arteko petroleo reserva. Eta hemen irekitzen ari den bataia geopolitikoak 7-9 urtetan ez da itxita egongo. Orduan, nik uste dut hor badagola, akaparazio ariketa bat, etorri daitezken bataien aurrean, erreserba horiek atxikitzeko. Gero dago agerikoa, enpresa hundien interesak epe motzekoak, ez? Eta hor daukagu, Euskal Herritarrentzako ez dakit Euskal Herritarra izango den, baina guretzako ere lotxagarra izan zen bilera ura, ez? Magnate petrolero guztiekin tartean Josu Jonimaz ere bai, pixkat berain artean kolaborazio publiko-pribatu edo pribatu hori egiten ez, ber nola gerra botin hori erauziko zuketen, ez? Eta hor badago diruaren kontua. Badago lehia geopolitikoaren kontua ere bai. Hau da, gaur-gaurkoz, Txina zen nolabait erosle nagusia. Eta hor badago, alde batetikan, batez ere Txinak baliabide ekonomikoiek ez beretzea, eta bi, Txina kanporatzea Hego Amerika guztitik. Zeba ez da bakarrik petrolea, horre inbertsio komun asko zituen Venezuelako gobernuak Txinarekin. Orduan, bertatik kanporatu nahi dituzte. Eta badago beste faktore bat, dakitenek diotena oso garrantzitsua dena, eta izango da, dela nolabait, Venezuelako petroleoa, baldin eta azkenan Venezuela briketara sartzen bazen, eta bar, izan zitekela elementu oso garrantzitsu bat, nolabait, briketako herrialdeak dolarretik askatzeko. Hau da, truke sistema beste txampon bate, nazioarteko txampon bat ere ikitzea nahi bada, nolabait, ekonomia produktiboan edo baliabidetan anklatua erdu. Eta petrole venezolarrak nolabait, beste finantzia sistema bateri ekarpena egingo balio, barrialdek askoz ere erraztasuna handiagoa lukete, nolabait dolarretik askatzeko, petrodolarretik askatzeko, eta horrek estatu batu daukan botere finantzieroari sekulako kolpea eragingo lioke. Eta hori, bada, dagoen beste arrazoi bat.
Eta badago beste bat, eta nik uste debate honetan beti etengabe Venezuelara bueltatu bar gehala, ez? Porque askotan hitz egiten dugu bai geopolitikaz, Txinaz eta bar, eta batutan Europatik, Euskal Herritik behiratzen diogu, baina gehiago beldurra dugulako guri nola eragingo digun horrek, ez? Baina guazen Venezuelara berriz. Eta naiz eta iraultza venezolarrak aleginak egin dituen daukan matriz ekonomiko kolonialetik askatzeko eta ekonomia produktiboa indartzeko eta diversifikatzeko errealitatea da, gaur-gaurkoz oraindik ere Venezuelaren ekonomiaren oinarria petroleoa dela 100% oso handi batean. Eta horrek esan nahi du petroleoa dela oraindik ere prozesu iraultzailearen oinarri materiala eta finantziatzen duen elementu funtsezkoetako bat. Orduan, Venezuelari petrolea kentzen badiozu, prozesu iraultzailearen bideragarritasuna eta prozesu iraultzaileak momentu batean ukizuen oparotasuna, porque 2013 arte, gari batzuetan, oparotasunaren erreinua ez, baina oso jendarte oparoa izan zen, eta berbanaketa maila haunditxuekin, hau da, sozialismo oparo bat izan zen, horretarako aukera kentzen diozu modeloari ere bai, eta itotzen duzu. Eskerrik asko, Iker, goiz honetan gurera gerturatzeagatik, luze eta zabal izan dugu Venezuelari buruz, placer bat izan da, eta eskerrik asko baitare, ez da entzuten egongo, baina Venezuelatik elkarrizketatu ahal izan dugun Juan Contreras. Mi esker gurean izateagatik. Mi esker bai. Hamar minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan eta gaueko 10etan. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratian. 6 minutu goizeko 10 izan daitezen eta esango dugu Ezker Anitzak Euskal Autonomia Erkidegorako estatutu berri bat eta autogobernuaren garai berri bat aldarrikatu duela. Hau nola izan behar den jakiteko gurekin da, Arantza González, Ezker Anitzako koordinatzaile, egunon. Egunon, eta mi esker gongidapenagatik. Estatu berriaren betekizunak aldarrikatu dituzue. Gaur egungoan utxunerik edo nabaritu duzue? Bueno, gukatxo 3 kontu azpimarratu genituen, gai honi buruz, eta alde batetik, gure ustez elkarrizketarik ez dago, pentsatzen dugu. Izan ere ikusten ari garena da, bai, ebazpenak edabidetan, baina haratago ez dago beste gauzarik. Bestaldetik, pentsatzen dugu, eztabaida hau parte hartzearekin, prozesu batekin, sakon bat egin behar da, eta aldi berean parlamentuan ere hori egin behar da. Eta hori ez da gertatzen ere. Eta azkenik, gure ustez, Gernikako estatutua eguneratzea balio behar du gizartea hobeto bizitzea. Eta gaur egungo arazoei aurre egiteko. Hau da, etxe bizitza, presioak, osasuna, eta bar. Beraz, momentu honetan, gure ustez, hau ez dago debate publikoan, gauza hauek, ez dakit, esaten denean da diskrezioa eta bar, gure ustez, hori da, hori esan dudan bezala, ez dagoela elkarrizketarik, ez dagoela adostasunik eta ez dagoela eserrez. Horre, hain zuzen, diskrezio aldarrikapen horretaz gain, aipatzen dute, EAJ, PS edota EH Bilduk, beraien afera nagusia badela soberanismoa edota estatu edo nazio errekonozimendua, Ezker Anitzak nola ikusten du? Ez da bai dago. Lehen esan dudan bezala, ez da bai hau publikoki egin behar da, eta gure ustez prozesu parte hartzearekin bidez, hitz egin behar dugu denetatik, eta horrek esan nahi du,
prozesu parte hartzailearen ondoren, jendeak bere iritzia eman behar duela. Referenduarekin batera edo beste modu batearekin. Baina gure ustez oso garrantzitsua da publikoa egitea, eztabaida. Eta ezin da, diskrezioaren hitzekin edo ez dakit non egiten ari diren eztabaidan, ez parlamentuan eta ez kanpoan. Eta hori egin behar da, prozesu parte hartzailearekin, handia eta sakona eta gero ere, parlamentuan ere hori egin behar da. Aipatzen izun, nazio errekonozimenduari dagokionez, zakit Euskal Herria estatu bat izateaz, edo zergaitik ez federazio bat Espainiar estatuko gainontzeko herriekin. Ikuspuntu hori landu du, Ezkerran Hitzak? Bai, gut landuta daukagu, eta zentzu horretan gure iritzia da, eztabaida horretan, aukera desberdinak mai gainean jarri behar da. Eta gure proposamena da, estatu federala, republikano eta federala, eta noski plurinazionala errekonozimendua egitea. Eta hori da gure aukera, baina debate honetan aukera desberdinak mai gainean jarri behar dira. Eta aukerak desberdinak dira, bata da independentzia, beste bat izan daiteke federalismoa edo autogobernu gehiago. Eta hori faltan botatzen gara, botatzen dugu, ez? Ez gaude hitz egiten publikoki gai honetaz, eta bakarrik behin eta berriro entzuten dugu autogobernua eguneratu beharrezkoa dela, baina gero ez dago konkreziorik, ez dago elkarrizketarik, ez dago eserrez. Eta sentitzen duzuen falta horretan jo duzue, horre elkarrizketetan diren alderdi hoiengana eskatzera, guk ere parte hartu nahi dugu, guk ere gure iritzia plazaratu nahi dugu? Guk gure iritzia plazaratzen dugu. Falta botatzen duguna da, jendeak ere bere iritzia eta bere opinioak ere ematea. Guk noski parte hartuko dugu, eztabaida honetan hasi denean, gure proposamena ere plazaratuko dugu. Baina jendeak ere, Euskal Herritarrek ere behar dute, bere iritzia eman, bere opinioa eman, eta, aber nola bizi nahi dugun, edo ze harremanetan nahi ditugu euki Espainiako gobernuarekin edo estatuarekin. Eta hori bai, falta botatzen dugu. Mentxen utziko dugu elkarrizketa, aukera izango dugu, gehiago hitz egiteko ondorengo egun eta asteetan, dauneko goizeko 10 dira eta esango dugu aldaketarik ez dela aurten bederen, azterketen auzian, Baxoa eta Brebeta frogak iazko molde berean egingo dituzte 2026an Ipar Euskal Herriko ikasleek, izan ere heldu den apirilerako euskararen aipamena jasoko duen Baxo eredu berri bati buruzko egitasmoa aurkezteko konpromiso hartu du Parisek. Itxaso Leon, egunon? Egunon pei, egunon entzulei ere, Euskal Parlamentariek eta Euskararen erakunde publikoko ordezkariek hitzordua zuten asteleen arratsaldean Parisen, besteak beste ikasleek Baxoko frogak euskaraz egiteko aukera aztertu zuten sakonki bilkura horretan, zehazki berezitasunen frogak eta ahozko handiaren azterketa. Azken hilabeteetan eginiko lanaren ondorioz, baldintza guztiak betetzen direla Baxoa euskaraz egiteko baimena emateko adierazi zuen sehaskak bilkuraren atarian argitaratutako agiri batean. Gauza bat
bat argi dago, basoa zein brebeta azterketak iazko moldean egingo dituzten murgiltze ereduan ikasten duten gazteek. Hau da, azterketak euskaraz leloak irudikatzen duen aspaldiko nahikeria ez da urtengo ikasturtean egikarituko behintzat. Izan ere, Eduard Gefrai frantziar hezkuntza ministroak datorren ikasturtetik goitik eredu berri bat abian emateko konpromisoa hartu du. Horretarako helduden apirilean aurreikusten den urrengo bileran egidasmo bat jarriko du mai gainean. Aurreratu duenez, ondoko ikasturtetik aurrera atzerriko hizkuntza berezitasun gisa hartzen duten ikasleekin egun aplikatzen den antzeko moldea baliatuz euskararen aipamena jasoko duen baso eredu berria arautzeko proposamena aurkeztuko du. Seaskak bere aldetik oharra plazaratu du Euskal Ordezkaritza esku utzik atera dela asteleneko bileratik agerian utziz. Hilaren 24an mobilizazio fase berri bati ekingo diotela iragarri du. Laster emango dute horren berri. Jakin dugu ere ingurumen iraunkortasuneko zerbitzuak eta natura ondarearen zerbitzuak kontsulta fasean egindako txostenaren arabera Renew Green Generator V enpresak uko egin behar izan diola Gasteiz, Barrundia eta Burgeluri eragingo zien PSFV Vitoria parke fotovoltaikoa egiteari. Lakuako Industria Trantsizio Energetiko eta Jasangarritasun Sailak astearte honetan Euskal Herriko Agintaritzaren aldizkarian argitaratutako ebazpenaren arabera, enpresak adierazi du txosten horrek instalazioa aurkeztutako proiektuaren arabera egitea eragotziko lukeela. Renew Green Generatorrek 9.477 modulu fotovoltaiko instalatu nahi zituen lautadan, 4.730 kilobateko potentziarekin eta 2 transformazio zentrorekin. 12,6 kilometroko erdi tentsioko lurpeko linea bat ere zegoen aurre ikusita. Eta nazioartean Hondurasko aditu independenteen disiplinarteko taldearen ikerketa batek ondorioztatu du Berta Cáceres aktivistaren 2016ko krimena aurre ikusteko eta ekiditeko modua izan zela eta estatuak informazio zehatza zuela haren plangintzari buruz. Berta Cáceres Hondurasko buruzagi indigena, lenka komunitatearen eta nekazarien mugimenduen eskubideen defendatzailea tiro zil zuten La Esperanza hiriko bere etxean 2016ko martxoaren 2an. Orain Hondurasko aditu independenteen disiplinar arteko taldeak ezarri duenez krimena aurre ikusteko eta prebenitzeko modukoa izan zen. Izan ere informazio zehatza zegoen estatuaren esku denbora errealean horren plangintza zohartarazten zuena, hilketa esplizituki eztabaidatzen zen, ordainketa, karmak eta logistika negoziatzen ziren eta goragoko mailek hartutako erabakiak aipatzen ziren telefono bidezko intertzeptazioak barne. Aurre ikusi zitekeela aipatzeaz gain, krimenari buruzko dokumentu mardulak gaineratzen du Mariano Díaz Chávezek militarrak armak, logistika eta pertsonal armatua zituela eskura eta segurtasun egiturei lotutako sareak erabiltzen zituela legez kontrako eragiketak koordinatzeko. Berta Zúñigak Cáceresen alabak eta garak bere garaian elkarrizketatu zuenak F agentziari adierazi dionez txostena nahiko gogorra eta egia mingarria da. Naiz eta azterlanak jasotzen dituen informazio batzuk dagoeneko ezagutzen zituzten urte hauetan amarentzako justizia bilatzeko egon diren prozesu judizialengatik. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafiko aldetik aipatzeko ezer gutxi, bakarrik esatea ohiko autopilaketak amaitu direla Bizkaialdean, Bilbo, Barakaldo, Leioa eta Galdako inguruan, eta bestalde eguraldiaren informazioa Iker Ibarluzeak ekarriko du. Giro lasaiarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta ostarteak zabalak izango direnez, eguraldi atsegina nagusituko da lurralde osoan. Naiz eta hego isurialdeko mendikontretan eta hodei baxu batzuk ikusiko diren. Arratsaldeak aurrera ginala ordea mendebaldetik barrena erdi mailako eta goi mailako hodeiak ugarituko dira. Zerua estaliko dute eta azken orduetan ez da baztertzen hemenka euri pixka bat egitea, bereziki barnealdean eta mendebaldean. Hala ere, euskeria izango da eta orokorren giro lasaiarekin amaituko da eguna. Hegohaizea oso zakarra ibiliko da guranen lehen zatian eta bereziki ekialdean haizegunetan eta mendinguruetan. Arratsaldean indar pixka bat galduko du, baina oraindik ekialdean zakar jotzen jarraituko du. Temperatura minimoek eta maksimoek goraka jarraituko dute eta baloreak epelak izango dira urte sasoienetarako. Minimoak 5 eta 14 gradu bitartean arrendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 13 eta 17 gradu bitartean eta hego isurian 10 eta 16 gradu bitartean. Temperatura freskoenak ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Hoxek, orain artean nabarmentzekoak eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko astearte hon. Berdin, agurtu ditugu baitaren Mikel Urdangarin eta Uzki Urteaga, eta agurtuko dugu baita ere Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza. Egunon? Egunon. Egunon, Pegi. Beno, nolako kontuak aipatuko dituzue astearte honetan?
Bueno, gaur nola baden urtarriak 13, Kentzazpiren gutuna kanta aitzakiatzat hartuta egin dugu reportaje bat, data zehatzak aipatzen dituzten kantuekin. Eta orain txatetik sartzen ari da, gaur gure entzulei aurkeztuko diegun, gure eduki sortzaile, Julen Unanue aurkeztuko dizuegu, eta bere sekzioari izena ere jarri egin barko diogu, baina tira, dena pausoz pauso, lehenengo entzuleak ezagu dezala, eta akaso entzulei eskatuko diogu, izen horrekin laguntzea, eta gainera, aurren unibertsua euskaldunago egiteko maiatzean egingo den Eusfera ekimenare ezagutuko dugu, taupan mugimenduko Julen Zapatarekin. Adi, egongo beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Pili. Eta gure partetik besterik ez joateko tenore aldu zaigu. Ondo segi, aio! Naiz